apustu horrekin. Bizitza zaintzeko beste modu bat posible dela uste dugu. Eta uste dugu planteamendua feminismo ezkertiar eta subiranista batetik egin behar dela. Euskal Herrian eta Euskal Herriaren txat. Eta horregatik gaude gaur hemen. Jardunaldi hauekin inoiz baino premiazkoagoa dan eztabaida sozial bati gure ekarpena egin nahi diogu. Ikusezin bihurtzen, desitxuratzen edo ezbaian jartzen ez dan guztia mai gainean jarriz. Eta elkartzeko, elkartrukatzeko eta eztabaidarako espazio bat irekiz. Pertsonekin eta pertsonentzako politikak nahi ditugu. Pertsonen eskubidetaz ari baikara. Eta ikustezin bihurtzen, simplifikatzen edo esentzializatzen danaz ari garela, beharrezkoa da gogoeta egin eta begirada zabaltzea. Zer ulertzen dugu zaintzaz? Zaintzak, adinekoak edo mendeko pertsonak zaintzea, baino askoz gehiago direlako. Pertsona guztiok behar ditugu zaintzak, modo eta intentsitate desberdinetakoak, gure bizitzan zehar egunero. Izan ere interdependienteak eta zaurgarria gara, pandemiak ordinki erakutsi digun bezala. Eta zaintzak kolektiboan eta modu justuan konpundu behar ditugu. Antolaketa eta banaketa injustuaren eskema patriarkal, neoliberal eta koloniala agerian utziz. Abia puntu horrekin, jardunaldi hauen lehenengo blokeak aukera emango digu, hainbat errealitate, analizi eta beharretatik, zaintzen kontzeptuaren kompleksutasunera hurbiltzeko. Abiagune hori beharrezkoa baita zaintzak konpontzeko planteamendu egokietan aurrera egiteko. Jarraian, bigarren blokean, zaintza politika publikoen eta praktiken esperientzia batzuk ezagutu ahal izango ditugu. Erasoaldi neoliberal eta patriarkalaren aurrean, pentsatzeko eta egiteko beste modu batzuk posible direla erakusten digutenak, bai Euskal Herrian, bai munduko beste txoko batzuetan. Ikuspegi kritiko feministatik, bere argilun, muga, erronka eta metzekin, gure proposamen politiko kolektiboetan aurrera egiteko giltzarri izan daitezkeen esperientzietara hurbilduko gara. Eta azkenik, larun bateko hirugarren blokean, gehiago zehaztu eta ezagutu ahalko dugu Euskal Herriko zaintzen eremu publikoaren errealitatea, inposatutako banaketa nazional eta administratiboak zatitua, eta azken urteotan bilakaera desberdinak izan dituena, baina ezaugarri estruktural komun batzuekin, aitortza eza, feminizazioa, banak eta injustua eta prekarizazioa. Kaleetan oso presente dagoen zaintza sektore feminizatuen borroka teiztu inguru honetan. Horize izango da, hain zuzen ere, jardunaldiak izteko abia puntua. Euskal Herriko mugimendu feministako hainbat ordezkarirekin elkartzeko abagunea izango dugu. Eta bertan, zaintzei buruz dituzten proposamenak eta planteamendu politikoak ezagutu eta elkarrizketa bat irekiko dugu. Beharrezkoa eta premiazkoa danari buruz, erronkei eta aukerei buruz, publikoaren mugei buruz, komunitarioaren kontzeptualizazioari buruz, eta bar. Azker batean, Euskal Zaintza Sistema Publiko-Komunitario baterantz demokratikoki aurrera egiteko gakoei buruz. Duina, bidezkoa eta bizitzak erdugunean jarriko dituena. EH Bildu kontziente da, Euskal Eskalan zaintzei eman beharreko erantzunean bere arduraz, datozen urteetako erronka nagusietako bat baita. Eta jardunaldi hauekin konpromisoz erantzun nahi diogu ardura hori. Horri, guztion artean erantzun horren eraikuntza kolektiboari ekarpena eginez. Gaur jarraitzen gaituzuen pertsona guztien interesekoa izatea nahi dugu. Eta, amaitzeko, eskerrak eman nahi dizkizuegu jardunaldi hauek posible egiten lagundu duzuen guztiei. Eta nola ez, bi egun hauetan gurekin egongo diren feminista guztiei, beren jakinduria eta esperientzia eskuzabaltasunez partekatuz, dinamizatuz, aurkeztuz eta beste zeregin batzuk eginez, bizibles diren arren beharrezkoak direnak. Zaintzari buruzko jardunaldiak izateaz gain, zainduz egin direlako edo behintzat saiatu gara. Eskerrik asko denoi. Bueno, ba, egunon guztioi eta eskerrik asko pantailaren alde batean eta hemen hori guztia posible egiten ari zareten guztiei. Bueno, hasiera emango diogu lehen hitzartzearekin. Carol Pateman daukagu gurekin, bera kontratu sexuala eta zaintzak izeneko hasierako ponentziarekin abiatu edo abiada emango dio gure jardunaldi honi.
ohore bat da, berarekin ba, hemen denbora partekatzeko aukera hau izatea, eta ezagutzen ez duzu honentzako, Karol Pinman apurtxo bat aurkeztuko dizuet, esan daiteken guztiaren artean. Sussexen jaio zen 1940 urtean, eta teorika politiko eta feminista britaniarra da bera. Demokrazia liberalarekiko jarrera kritikoagatik da ezaguna, eta 2007-tik Akademia Britaniarreko kidea da. Haren lan ezagunen artean dago kontratu sexuala, 1988 idatzia, eta 2018 Miren Berasategik euskaratu zuena. Opari bat, euskeraz, euskeratik eta Euskal Herritik feminismoa ere garatu nahi dugunontzako. Liburu honetan, Pitmanek planteatzen du sexuen arteko desberdintasuna modernitatearen berrantolaketa patriarkalaren ondorioa dela, sinetsita baitago, demokrazia, sozialismoa eta askatasuna iristeko patriarkatuaren sustraiak azaleratu eta bide antipatriarkal berriak pentsatu behar direla. Beraz, gaur, zaintzaren inguruan hitz egiten ari garen momentu honetan ze garrantzitsua den azaleratzea, beste behin ere, kontratu sozial, sexual hori nola sortu zen eta nondik sortu zen, eta nora bideratu behar dugun gure esfortzua. Beraz, Karol, egun non eta eskerrik asko gurean egoteagatik. Bueno, os vayamos un rato a pensarlas un poco, a hablar con mis familiares, amigos, pero no a la hora de leer una conferencia. Bueno, voy a intentarlo, a ver cómo sale. El término care, el término cuidados, se utiliza en una gran variedad de contextos. Contextos... Desde el cuidado del planeta... Planeta zaintzetik doa eta hirugarrenez Erresuma Batuan deitzen duguna asistentzia soziala. Azken termino horrek hartzen ditu bai komunitatean ematen diren zaintzak baita ere adinekoei ematen dira. Albiste izan zen pandemia hasieratik, ze egoitza asko berehala infektatu ziren. Eta ezar asko ziren. Eta uste dut antzeko gauza bat gertatu zela Espainian. Adineko pertsona askok ere noski laguntza eta zaintzak jasotzen dituzte beren seriren aldetik. Eta horrek agerian jartzen du bizitzaren eremu bat non zaintzak erdian daude, erdigunean daude. Baina horrein honek ez du arreta berbera izan pandemia. Hau da, ari naiz familiaz eta etxeaz. Nire liburuan, sexu kontratuan, edo kontratu sexualean, eta bueno, oso pozik nago entzuteaz, euskerara itzuli dela benetan bikaina irutzen zaite albiste hori esaten ari nintzen bezala, nire liburuan, kontratu sexuala deritzen horretan, nire argudioaren parte handi bat oinarritu egiten zen ezkontzan. Baina une horretan, gutxi nuen esateko ezkontzatik sortzen den familia horretaz, eta ez nuen zaintzari buruz hitz egin. Beraz, egia esan,
konturatzen naiz, behar bada berandutxo, behar bada egin behar nuela. Oinarritu egin nintzen ezkontzan. Garai hartan zen, nire argudioak batez ere kontratuan oinarritzen zen, edo behintzat hainbat motatako kontratuetan. Baina gaur, ez dugu zertan hitz egin horri buruz. Gainera gauza asko nituen esateko ezkontza tradizionalari buruz, zeinean ezkontza kontratuaren ondorioz, emakumea senarraren mende edo menpe gelditzen zen. Senarrek legalki botere lotesleak lortzen zituzten, eta bere haiek ziren familiako buruak. Batzuetan kritikatu egin zait, ez dudalako nahikoa hitz egin familiari buruz, baina hori etzen nire asmoa kontratu sexuala liburua idatzen nuenean. Familia ez da zuzenean sortzen kontratu baten bidez, baizik eta zeharka garatzen da ezkontza kontratuaren ondorioz. Bueno, hori zen nik garai horretan pentsatzen nuena. Kontratu honen sinadurarekin, gizon bat eta emakume bat senar eta emazte bihurtzen dira. Ondoren bihurtzen dira aita eta ama beraien familian. Nire liburua 1988an argiteratu zen. Jadanik ezkontza zuzenbidean erreforma handia gertatu zirenean. Eta harrezkero erreforma asko etorri dira. Hain zuzen ere, jurisdikzio batzuetan, posible da gaur egun sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak. Beraz, senarrek beren legezko eskumenak galdu dituzte, eta familia tradizionala esan dezakegu eraldatu egin dela. Hala ere, legea arazoaren parte bat besterik ez da. Gizon eta emakumeen toki sozialaren eta ezaugarriei buruzko iritziak eta sinesmen sozialak are eta garrantzitsuagoak dira. Nik kontratu sexuala aipatu nuen, 17. eta 18. mendeko politiko teorikoak landu eta aztertu ondoren. Hain zuzen ere, jatorrezko kontratu bati buruz hitz idatzi zutenak, edo kontratu sozialari buruz hitz egiten zutenak. Teoria hauek, adibidez Thomas Hobbes, John Locke eta Jean-Jacques Rousseau, estatuaren nagusitasuna justifikatzen zuten bere mendekoen edo herritarren gainetik. Eta argudiatu egiten zuten egile hauek zergatik pasatu behar genuen natura estatuaren egoera batetik, non gobernurik etzegoen eta bizitza izan ziteken Hobbes filosofoaren hitzetan pobrea, ankerra laburra eta desatsegina. Baina kontua zen pasatu behartzela gizarte zibil baketsu batera, gainera gobernu bat zuena. Hau zen, eta susmatzen dut kasu askotan horrela dela oraindik ere, hau zen beraz teoria hauen interpretazio konbentzionala. Eta niri irakatsi zidatenak nik teoria politikoa aurkitu eta ikasten hasi nintzenean. Hainbat urte pasatu ondoren, kontratu sozialaren teorikoak aztertzen, konturatu nintzen, omisio oso garrantzitsua zegoela obraren interpretazio ohikoan. Kanpoan uzten zena. Jakina, estatuaren gobernuari buruzko argudio guztiak, eta herritarren menpekotasun eta obedientzia hori beren idatzietan agertzen dira, baina badira ere beste argudio batzuk. Hau da, argudioak gobernu eta aginpide modu desberdin baten inguruan. Kontratu sozialaren teoriko guztiek zuten zerbait esateko, eta askotan gauza asko esaten zituzten sexuen ezaugarriei buruz, ze leku zuten gizonek eta emakumeek gizartean eta familiari buruz ere idazten zuten, eta defendatu egiten zuten gizonak libre eta berdin jaiotzen direla elkarren artean, baina ze gertatzen da emakumeekin? Teorikoiek asumitu egiten zuten hori etzela egia emakumeen kasuan. Emakumeak gobernatu egingo zituzten gizonek. Gizonek izango ziren beraz agintariak. Barkatu uste du galdu egin naizela dio Karolek, horria nastu egin omen du. Hala ere,
Kontratu sozialari, sozialaren teoriko horien idatziak, idatzien interpretazio habituala ohikoa egiten zenean, ziren argudio horiek ematen. Batzuetan, aipatu egiten ziren azaletik, baina ez ziren funtsezkoak jotzen teoria politikoaren eztabaidarako. Hain zuzen ere, ignoratu egiten ziren edo alde batera uzten zen kontratu sexuala. Kontratu sexuala, kontratu sozialaren parte da. Nik esango nuke baita ere kontratu arraziala ere hor dagoela. Hau da Charles Millsen argitapen ematen izen burua. Nik uste du kontratu arrazial hori ere bete beharrekoa dela. Beraz, kontratu soziala teoria horien parte da. Hau da, naturaren egoeraren abandonoa gizarte zibilan eta bizitza familiarrean sartzeko. Natura egoeran ezaugarri desberdinak esleitzen zaizkie gizonei eta emakumei. Hobbes salbuespen bada. Berak uste badu gizonak eta emakumeak naturalki berdinak direla, baina Hobbesek ere menpean jartzen ditu emakumeak gizarte zibilean. Adierazgarria da, kontratu sozialaren teorikek ere aipatu egiten dutela lanaren banaketa sexual bat. Hau da, gizonak ikusten dira indartsuago eta gaiago, emakumeak baina indartsuagoak, eta baita ere gizarteko bizitzerako egokiak diren ezaugarriak dituztenak, eta baita ere gobernuarako egokiak direnak. Beraz, uste da, emakumeak ez dituztela ezaugarri horiek, ez gobernatzeko eta ez gizartean leku bat izateko. Emakumeak egokiak dira bizitzarako, baina beren familiaren barruan. Hain zuzen ere, emakumeak egokiak dira beren etxeetako gainerako biztanleen zaintzarako. Argudio horiek erasotu egin zituzten hasieratik idazle emakumeek 1700 urtetik. Mary Astelek argitaratu zuen Reflection Upon Marriage, gogoetak ezkontzaren inguruan. Egile eta ekintzaile feminista askok, batez ere emakumeak, baina baita gizon batzuek ere, erasoan jarraitu zueten urrengo mendeetan. Beren zati handienean haien lana bazter batera utzi zen eta ahaztu izan zen. Baina berriz ere berpiztu zuten feministek 1970-ko hamarkadan. Esate baterako, nik aztertu egin nituen John Stuart Millen idatziak nire teoria politikoaren prestakuntzan. Baina enekien John Stuart Millek ere idatzi zuela emakumeen esklabotasuna. Hori geroago aurkitu nuen eta hori beti ere mugimendu feministari esker. Denbora bat igaro ondoren. Kontratu sexualean oinarritu nahi izan nuen feminismoaren aurreko lan honetan. Nire helburuetako bat zan erakustea, nola gizonen eta emakumei buruzko ideien bertsioak, kontratu sozialaren teorikoen testu zaharretan agertzen direnak, gure bizitzak moldatu egin dituztela, aldatu egin dituztela, eta mendeetan zehar erakunde sozial eta politiko nagusiek, ere aldatu egin direla hoien ondorioz, naiz eta aldaketa handiak eta itzela gertatu diren. Erresuma batuan, heterosexualen ezkontzen tasak murriztuz joan dira hamarkadetan zehar. Eta tasarik apalena izan dute 2017. Urtean. Ez dakit jaisten ari den oraindik ere, baina pentsatzen dut baiez, baina kontua da nik ez dudala, inolako frogarik ikusteko, etxeko hitzarmenak bai ezkondutakoen artean edo ez, hain modu nabarmenean aldatu direnik ere. Hori ez dut ikusi. Hain zuzen ere, emakumearen eta besteak lantzeko lanaren arteko elkartze hori oraindik ere oso estua da. Amak ardulatzen dira batik bat aurrez, esate baterako. Naiz eta orain sarriago ikusten ditugun aitak ere, batez ere gazteenak beren seme-alabak pasioan eramaten. Eta etxeko gauzak egiten. Gaur egun, emakume ezkondu gutxi dira, beren denbora osoa ordain
menpekoa ez dena, bere etxearen zaintzan ematen dutenak. Gehienak emakume gehienek ere ordaindutako lan bat dute. Eta batzuetan, beren dirusarrerak funtsezkoak dira, beren familien biziraupenerako, ze gizonezkoen enpleguak askotan ez dago oso ondo ordainduta. Baina, lan, kontuten hartu gabe zergatik lan egiten duten nahi dutelako, emakumeen parte handi batek bere denbora gozatzen du, bere denbora du etxetik kanpo emazten parte handienetako bat. Hala ere, gaur egun gizonezkoek gehiago laguntzen dute iraganean baino gehiago etxeko lanetan, baina emakumeak naiz eta lana izan kanpoan oraindik ere jarraitzen dute lanaren parte handiena egiten. Hau da, hori da txanda bikoitza famosoa, ospetsua gainera. Emazteek beren senarre baina aukerago gehiago dituzte aldi baterako lan bat izateko. Eta horrek denbora gehiago dute gero familiaren barruko zaintzaranak egiteko. Batez ere seme alabak zaintzeko edo senide zaharragoak zaintzeko. Bigarren mundu gerra ondoko ongizate estatuak eraiki egin ziren familiaren, kidearen zaintzara emandako emakumeen lanaren zimenduen gainean. Eta emakumeen enpleguren ereduak islatzen du ze lotura duten zaintzekin. Adibidez, osasun zerbitzu nazionala lan egiten duten erizainak batez ere emakumeak dira. Baina gizonak gehiago dira maila altuko medikuak eta espezialistak. Noski, zaintzeko modu prestigiosoagoa da hori. Eta ez da hain modu berberean ikusten, erietxeko ohe baten ondoan zaintzen ari diren emakumeen ondoan, edo etxeko zaintzek egiten duzten emakumeen ondoan. Eta lehen aipatu dudan aurrekontuaren ondoren berehala iragarri zen, erizainek 100%-ko igoera izango zutela soldatetan. Seguro ez entzungo zenuten horri buruz, horrek ikusiko duzen bezala kritika zorrotzak ekarri zituen. Gainera, irain aldi bat hartu zen, kontutan hartu zen izainak ze eroien lana egin zuten bere gaixoak hartatzeko pandemia bitartean. Eta gastatutako dirutzaren ondoren, eta askotan gobernuak hainbestetan xautzen duten dirutza horren ondoren, babes ekipoak eskaintzeko epiak askotan ez ziren iritsi, edo askotan erabiltezinak ziren. Eta gero gainera kontuan hartu behar da zen, bat diru gastatu zen test sistemak egiteko, eta baita ere aztarnarien gan ere gastatu zen diruan. Hau da, zen bat diru gastatu zen gero alferrik izan zena. Gainera, emakumeak zaharretxetako egoitzetako langileen parte handiena dira. Hau da, soldatak oso apalak diren beste enpleguaren arlo bat. Karo, pentsatu behar dut, eta pentsatzen dut desberdina izango litzatekeela gizonezkoak balira egoitzetako langileak beren parte handienean. Orain arte esan dudan horretan, ez da planteatu eta ez da funtsezko galdera batekin. Eta galdera hauxe da funtsezkoa. Nork zaintzen ditu emakumeak? Begibistako erantzuna da, familietan hartatzen dituztela emakumeak, edo zaintzen dituztela emakumeak, baina zoritxarrez hori ez da beti horrela izaten. Ez da horrela gertatzen. 1878 urtean, Frances Power Cobeck artikulu bat argitaratu zuen eta titulu hau zuen. Emazten tortura Ingalaterran. Jakina, egun haietan tortura zere hitz egiten zen, pentsazazue, orain guk deitzen diogu etxeko indarkeria. Eta ez du indar berbera, ez tortura hitzak asko zere eragin handiago du. Eta biktima gehienak, etxeko biolentziaren biktima gehienak argi dago emakumeak direla, eta erasotzaile gehienak ere gizonezkoak direla. Koronavirusen epidemiaren zabaltzea kontrolatzeko ezarretako itxialdietan zehar, emakumeak askotan beren etxean itxiak egon dira gaizki tratatzen zituzten gizonen ondoan.
Erresuma Batuko lehen itxialdia 2020ko martxoaren 23an hasi zen. Eta orain hirugarren itxialdian gaude. Eta Galesen hemen, ni orain hemen bizi naiz, itxialdia azkeneko hau abenduaren 20an hasi zen. Eta testu hau idazten dudan bitartean, oraindik ere ez da bukatu. Hirugarrenko itxialdia hau alegia. Lehen itxialdia hasi zenetik, eta igaro den urte honetan, gutxienez 112 emakume erail dituzte Erresuma Batuan. Eta 31 2021an erailak hil dituzte. Ez nago seguru zein proportziotan horrek erantzuten dion etxeko indarkeriari edo ez. Baina nola nahi ere argi dago zifra hauek guztiz deprimenteak direla. Eraildako emakumeen kopurua eta etxeko indarkeriaren handitasun edo zabaltze horrek gainera beste galdera bat planteatzen du. Zenbatetarainoa jola zaizkigu emakumeak gizarte garaikidetan, ekonomikoki garatu eta aberatsetan? Emakumeak oraindik ere zaintzaile nagusiak dira eta senideak hartzen dituzte eta pertsona arrotzak ere ingurune sozial desberdinetan. Baina emakumei ematen etzaien arreta hori, horri buruzko kezka hori, batez ere segurtasunaren inguruan oso txikia da, oso arreta gutxi ematen zaie emakumei. Ongizateren estatuak ekarri ditu hobekuntza oso handia gure bizitzetan eta gure zaintzetan, baina zaintzak oraindik ere ez daude kontratu sexualetik libre. Eskerrik asko zuen arretagatik. Hori da guztia. Karol, zure azalpenengatik esaten zenuen bezala, esaten zenuen bezala, ez, idatzi zenuenetik kontratu sexualaren inguruko hausnarketa guzti hau gaur egunera asko aldatu da egoera. Kontratu matrimoniala agian egun ez bada sinatzen, garaian sinatzen zen moduan, horrek ez du eragin nolabait kontratu sexual horrek zituen oinarrizko ideiak aldatzea, hau da, nork zaintzen jarraitzen du, ondo planteatu duzun moduan, ez? Emakumeak dira, oraindik ere, zama hori hartzen dutenak, eta beraz, kontratu sexual horrek, oraindik, 2021 urtean, eta pandemia egoera honetan, jarraitzen du martxan egoten, ez? Bueno, asteko eta behin irakurri nahi dizut jaso dugun lehen galdera edo komentarioa ikus dezazun, esaten zenuen, ez? Familiarekin hitz egiteko erabili ditugula modu hauek, orain horrelako jardunaldi bat egiteko erabiltzen ari gara eta justu idatzi digute Kubatik. Gure lehenengo gaurko ekarpena, ez? Kubatik jasotzen dugu, hori ere albidetzen du modu honetan jardunaldiak antolatu ahal izateak. Y voy a leer tal cual. Buenos días, soy Helen Palmero García, investigadora del Centro de Estudios de la Mujer de la Federación de Mujeres Cubanas. Le agradezco por la posibilidad de estar en este espacio, ya que el cuidado es un tema que debe ser abordado de forma urgente en nuestras sociedades por las múltiples desigualdades que genera. Eta, bueno, bain zuzen egiten zenuen hausnarketa honetan, ez? Ezberdintasunak egoten jarraitzen dute, Karol, zuk esaten zenuen bezala, eta ezberdintasun horiek gainera indarkeriaz bizitzen ditugu, indarkeria matxista ere bai aipatu duzu, 112 emakume erailak izan direla Erresuma Batuan, hemen ere pandemia garaian, ez, emakumeak erail zituzten Euskal Herrian, beraz, sistema hau indarkeriaren baitan antolatzen jarraitzen da oraindik ere, ez da, Karol? Indarkeria matxista da
kontratu sexual hau mantentzeko erramienta bortitzenetako bat, baina agian badaude beste indarkeria erramienta batzuk ere hau iraunarazteko. Bai, argi dago gauzak aldatu direla. Emakumeak erail egin dituzte eta behintzat horretaz hitz egiten da. Argitaratu egiten da eta hori behintzat aldatu dela esan dezakegu. Argi dago dena den asko dagoela egiteko oraindik. Eta publizitate asko eman zaio azken asteetan, eta asko hitz egin da Erresuma Batuan erail zuten emakume horren kasua. Gauez etxera itzultzen ari zen, bueno, gauez ere, ziluntzean erail egin zuen polizia batek. Eta manifestaldiak egin dira Erresuma Batu osoan. Eta honi publizitate handia eman zaio. Beraz, behintzat orain ez da ezkutatzen, lehen ezkutatu egiten zen edo saiatzen ziren horretan. Orain behintzat ez da ehuneko ehunean ezkutatzen edo ez da guztiz ezkutatzen, salatu egiten da, horretaz hitz egiten da. Dena den, argi dago, oraindik ere asko dagoela egiteko. Emakumeek oraindik beraien buruari galdetzen diotelako, ea egoera seguran ote dauden, ea etxera lasaitasunez itzuli daitezkeen, ilundu duenean, eta 21. mendean gaude, beraz asko dago egiteko oraindik. Beste galdera bat, beste galdera bat genuen ere bai, Donostitik jaso duguna, galdera agian apurtxo bat zabala da, ez? Irekia, baina bueno, ea nola heltzen diozun honi. Galdetzen digute ea gaur egungo sistema sozioekonomiko eta politiko patriarkal honetan, ez? Bizi dugun egoera honetan ea berdintasun erreal bat lor dezakegun. Ea uste duzun, ez? Gaur egungo testu inguruak baliatuko lukela, aukera ematen duela berdintasun erreal bat lortzeko. ¿Queréis saber? Es una pregunta tan tan amplia, ¿verdad? Bai, galdera oso zabala da. Pues no lo sé, veamos. Eta, ya. Es que sí. Vaya pregunta. Lehenik eta behin. Desde punto de vista legal. Legearen ikuspegitik argi dago berdintasun handiagoa dagoela, baina hori esan da, praktikan, praktikan ez da horrela. Oroar, gizonek jarraitzen dute diru gehiago irabazten, soldata handiagoak izaten, hobeto ordaindutako lanak izaten, jarraitzen dute erantzukizuneko kargu gehiago betetzen, eta egia da, emakume batzuk gaur egun presidente ere badirela, baina oro har gizonak izaten dira horrelako lanpostuetara heltzen direna, badirudi beraientzat egoera hobea dela, ezta? Beraz, oso zaila da erantzutea, oso zaila da gainera jakitea nola eman buelta egoera honi, nola aldatu egoera. Eta legeran ikuspegitik bai, ba dena dago jasota, dena dago islatuta, baina praktikan zer gehiago egin dezakegu. Nire ustez, segurtasunari dagokionez, hor badugu gai benetan garrantzitsua. Egin batean, nik uste dut, sinesmen sozialak, jarrera sozialak aldatu egin behar direla. Oraindik eta asko hitz egiten dugu emakumei buruz, nik bizitza osoa daramat emakumei buruz hitz egiten, baina noski, eta gizonak. Zer gertatzen da gizonekin?
Nik uste gizonek ere hezkuntza hori behar dutela, ezi egin behar ditugu, ezten jarraitu behar dugu, noski badaude gizonak bere gura feminista gisa definitzen dutenak, eta horiek hitz egin beharko lukete beste gizon guztiekin, gai hauetaz, elkarrekin mozkortu eta honi buruz hitz egin. Inoiz ezin delako erabilia, zuzen ere, droga baten mendegotea horrelako zerbait egiteko norbait erasotzeko. Lan handia dugu aurretik beraz. Deatzen zenuen azken ideia horrekin, ez? Egiteko asko daukagu, eta egiteko asko daukagun horretan, instituzioek, ez? Formakuntzan, kontzientziazioan, egiteko asko daukate. Baina ze gertatzen ari da, ez? Azken aldian adibidez eta Bilbotik galdera hau datorkigu, hemen zuriketa morea deitu diogun fenomeno batetaz ari gara. Pink washing deitu zaiona ere bai, LGTB politikei dagokienean. Hau da, aurpegira begira edo galeriara begira diskurtso eta ideia politak egitea, baina oinarrian aldaketarik ez egotea, ez? Zuko sondo planteatu duzu, oso sakoneko egoera batetaz ari gara, legeak aldatzen diren arren kontratu sexualak jarraitzen du, beraz, errotik, ez, oinarritik aldaketa batzuk egin behar dira. Eta hor, ez, ba, kezka agertzen da, instituzioek bultzatu lezaketen zuriketa more edo diskurso garbitzaile horren aurrean, hau da, aurpegia garbitzen laguntzen diena, baina oinarrian politika eraldatzaileak planteatzen ez dituena edo, ez? Orduan, galdera da, ea zer egin daiteken horri aurre egiteko, zurik eta more horri aurre egin alizateko, nola planteatu hor bataia, nola bait. Bai, eta zehazki LGTB komunitateari buruz hitz egiten nahi duzu edo oroar, orokorrean? Pink eta morearen termino hori nik uste ez, pink washingetik hartuta dagoela, baina zer ikusia duela, bai LGTB politikei dagokionean edo politika feministei dagokionean, zuk ikusten duzu moduan. Hor, jurisdikzioak daude, eta noski, batzuetan, onartzen da, sexu bereko pertsonen arteko ezkontza. Esan dudan bezala, hitzaldian zehar, legeak hor daude. Kasu askotan, baina, bai, egia da. Galderan aipatzen zena, ba oso gai interesgarria da ere. Eta ez dut, galdera horrentzat erantzun zehatzik, baina esango nuke askotan gizonekin duela zerikusia. Eta niri iruditzen zait, oraindik ere zailtasun handiak daudela, gizonek onar dezaten beste gizon batzuk adibidez homosexualak izan daitezkela. Eta emakumei dagokienean, ez dakit oso ondo nola esan, ez da ehuneko unean onartzen dutela, baina iruditzen zait emakumeek sentsibilitatea beste modu batekoa dugula, honi dagokionez ere. Eta esango nuke, hein handi batean aldatu behar dena dela jarrera, dela sinesmen sozial hori, eta hor berriro ere hezkuntza hitz egin behar dugu. Eta hezkuntza hitz egiten dugunean, biztanleria osoa izan behar dugu kontuan, baina baita ere bereziki gizonei zuzendutako hezkuntza. Hain zuzen ere, erreakzio bortitz horiek saihesteko,
eta egia da aurrera pausoak eman direla, eta egon direla ere kulturaren alorrean, arteen alorrean, kirolaren alorrean nabarmendu diren pertsonak beraien jarreraren gatik. Noski, horrere berriro badaudugu kirol maskulinoen arazo hori, askotan gizonek zuzentzen dituzten kirola ditugula. Baina, gero eta gizon gehiago ditugu, adibidez, armariotik ateratzen. Hau da, bere burua homosexual bezala agertzen. Beraz, horrere ikusten dugu aurrera pausoak gertatzen ari direla. Beste, bueno, kide batek esaten digu oso unkigarria dela, zu, bueno, zuzenean edo, behintzat hemen ikusi ahal izatea, eta, bueno, ba, eskerrak ematen ditu ere, jardunaldi hauek antolatzeagatik. Berak galdera bat planteatzen du, ez, eta zuk aipatu duzun ideia horri jarraiki. Gaur egun, familia eredu, anitzagoak ditugun arren, kontratu sexuala mantentzen baldin bada, ez? Eta hori da ikusten ari garen errealitatea, oraindik ere, ez? Emakumeek mantentzen jarraitzen dutela zaintza lanak besteak beste. Nola egin dezakegun kontratu hori, gainera ja gaur egunen agian sinatzen ez dena, baina mantentzen dena apurtzeko. Nola egin diezaiokegu horri aurre? Bai, niretzat ere plazer handia da, zuekin egotea eta noski nik ere nahiago nuke aurrez aurre egoteko aukera eduki izana, eta ez pantailaren bitartez. Benetan, plazer handia izango litzateke han egotea, Euskal Herria ezagutzea, zuzenean, agian edorkizunean espero dut posible izatea. Eta berriz ere azpimarratu nahi nuen oso adeitsuak izan zaretela, eta atsegin handiz jaso nuela gonbidapena, naiz eta adinean aurrera eginda nagoen. Ea, berriro ere galdera zaila da. Zer egin dezakegu, nola egin aurre, nola desmantelatu kontratu sexuala, nola desegin goitik behera. Hamarkadetan aurrera egin ahala, egia da, aurrera pausoak ere gertatzen direla, baina aurrera egin arren, badirudi inoiz ez dugula behar adina aurrera pauso ematen. Eta bistakoa da, egon direla aurrera pauso batzuk. Eta ez dakit oso ondo zer gehiago esan dezakedan. Egia esan ezin dut pentsatu zer nolako politika aplikatu beharko genuken jauzi handi bat emateko. Galdera zaila da, nola amaitu kontratu sexual horrekin. Nik, nire lehenengo artikulu feminista 1979an argitaratu nuen. Eta arrezkero gauza asko gertatu dira, denbora asko pasada, eta hemetxe gaude, berriro ere eta behin eta berriz gauza berdinei buruz hitz egiten. Argi dago testu inguruak hobera egin duela, bai, pixka bat hobera egin du, baina oraindik ere ari gara gauza berberekin, arazo berberekin bueltaka. Batzuetan egia da, alderdi batzu konpontzea lortu dugula. Baina tira, nik iruditza zai pixka bat ere amore eman dudala eta belaunaldi gaztei eman diedala lekukoa. Uste dut gainera ez, jardunaldi hoiek nolabait hori sustatu edo hartzen dutela, ez? Testigu hartzen dugu, bueno, historikoki egon diren, pentsalari eta usnarketa guzti horiei
testigu hartuta dago, ustut ez dela inoiz gelditu, ez? Ez da etenik egon mugimendu feministan, Euskal Herrian ere bai, zaintzaren inguruan, ezkontza kontratu horrek sortzen zuen, ez? Ezberdintasunaren inguruan asko eta luze hitz egin da, badago oso aktibo dagoen mugimendu feminista bat, hausnarketa etengabea planteatzen ari diren, eta zaintzen inguruan hausnarketa planteatzen ari diren, ba, hainbat eta hainbat aditu mugimendu hemen izango ditugunak eta egon ezin izan dutenak, ez? Eta hori ba garrantzitsua da, ez? Ez dadila ari hori eten, ez dadila eten ba, elkarri pasatzen diogun testigu horri, eta aprobetxatu nahi dugu gurekin izan zaitzakegun azken minututxo hauek ba, galderatxo bat gehiago egiteko zen hitz egin duzu, bueno, erresuma batuan mugimendu oso indartsu bat sortu dela bereziki bueno, ba ustez segurtasuna bermatu behar luketen edo hiritarren segurtasuna bermatu beharko luketen polizia baten partetik emakume bat erail izana, ez? Sortu horrelako mugimendu bat, mugimendua atzetik dator ere bai, erresuma batuan, estatu batuetan, ez? Mugimendu anglofonoan Me Too mugimendua sortu zen, baina mundu mailan ere bai edatu zen bueno, ba, emakumeok gure gorputzen eta bizitzen jabe izaten eta bizi izan ditugun zapalketak azaltzen aritu ginen. Eta galdetu nahi genizun, nola ikusten duzu gaur egun mugimendu feminista hori, Me Too mugimendutik, baina baita ere adibidez Latinoamerikan, abortuaren aldeko mugimendu saretu eta indartxu bat dagoelako ere bai. Bueno, indarkeria sexual horren aurrean nolako erantzuna ematen ari da, zure ustez? Bai, izugarri gustatzen zait entzutea zuen artean badagoela mugimendu feminista indartxu hori, Euskal Herrian indartxu dagoela mugimendua, bizirik gustatzen zait jakitea hor daudela emakumeen mugimenduak. Eta argi dago, mundu anglofonoan, estatu batuetan, erresuma batuan ere hor badagoela mugimendua, baina badago fragmentazio handia mugimendu feministetan. Eta esango nuke zentzu horretan ez duela lehen zuen bizitza, lehen zuen gar hori. Fragmentazio handiegia da gure kasuan erresuma batuan, eta estatu batuetan ere esango nuke horrela dela. Eta pandemian zer asko hitz egin da postfeminismoaz. Eta niri benetan iruditzen zait postfeminismoaz hitz egitea zaila dela, post zerbait baldin bazara, horrek esan nahi du muga bat gainditu duzula, zerbait iraganean gelditu dela. Baina nola da posible feminismoa zari garenean hori esatea? Noiz eduki dugu, noiz gobernatu genuen mundua, noiz egon ginen feministak agintean? Beraz, iruditzen zait ezin dugula post feminismoa hitz egin. Eta zaila da ulertzea zer pentsamolde duten gazteek, neskek eta mutilek. Ulertzen dut antxietate maila handiak daudela gaur egun, eta orain dagoeneko erretiro hartuta nagoenetik ez naiz irakaslea ibiltzen eta ez nago gazteekin harremanetan, beraz ezakit oso ondo zer nolako pentsamoldak dituzten orain. Baina benetan gustatzen zait, zuk esaten duzuna, entzutea Euskadin mugimendu feminista sendo dagoela, indartxu dagoela eta dinamikoa dela. Eta lehen hop aipatu dut. Eta noski, konton izan 1878 urtea zari ginela, eta emakumeak lehenago ere hasi ziren aktibo izaten. Emakumeak aktiboak izan dira hasieratik, aspaldidanik.
Eta argudio oso logikoak erabili izan dituzte askotan ezkutatu egiten zirenak inork ez zituelako entzun nahi. Emakume idazleak izan ditugu, beraien adierazpenak egiten, eduki ditugu emakumeak benetan gauza drastikoak egiten, adibidez trenbidetara bere burua lotzen zuten emakumeak izan ditugu. Gaur egun noski inorrez litzateke kateatuko trenbidetara, baina tira. Kontua da, badagoela bide zabala eginda feminismoaren borrokan, eta hemen gaude, oraindik ere, gaur egun betiko gai ez hitz egiten. Eta testu ingurua egia da, oso desberdina dela, asko aldatu dela, moduak ere aldatu direla, baina 19. mendeko feminista askok uste dut oso ongi ezagutuko lituzketela guk gaur aipatu ditugun arazo horiek guztiak. Berriro azpimarratu nahi dut asko dagoela egiteko oraindik zentzu askotan. Bai. Eta Erresuma Batuan gertatutako erailketa honen ondorioz indignazio handia sortu da, bai. Eta gainera kontuan izan da, esan bezala polizia bat izan dela hiltzailea. Jendeak erantzun bat eman du, baina batek daki zer gertatuko den, agian esango dute, momentu batean, galdu zuela sena eta auskalo. Auskalo zer gertatuko den. Horrelako kasuak zailak izaten dira. Dena den jarraitu behar dugu lanean, gure espiritua mantendu behar dugu, eta espero dut nik ez ikusi arren lortzea. Aurrera egiten jarraitu behar dugu, hori da behar duguna, eta benetan gustatuko litzaidakela Euskal Herria joateko aukera izatea etorkizunean, elkarre ezagutu alizateko, ez gaude hain urruti, ez da? Eta berriro ere, mila esker berriro ere, saioa hau antolatzagatik eta gonbidapenagatik. Eskerrik asko, Karol, guretzako ere, bueno, placer bat izango litzateke bazu hemen gurekin egon alizatea, seguraski ere aurrez aurre, askoz gehiago hemen esaten dugun bezala zukutuko zintugun, galdera asko ditugulako, ba, bueno, nola ez horrelako, ez mardula den lan batetik, ba, gai asko atera daitezkelako, bueno, zure trajektoria hau baina askoz gehiago da, baina, bueno, oinarriak, ez? Oinarri batzuk, hausnarketarako oinarri batzuk jarri zen izkigun, kontratu seksuala zitzen zenunean, ez? Eta helduko nioke, ez, apurtxo bat amaieran esaten zenuen horri. Ze garrantzitsua den alde batetik elkar aitortza hori egitea, ez? 19., 20. mendean hausnartzen ari zen feminista batek ere ulertuko luke zertaz hitz egiten ari garen egun, eta ze garrantzitsua den aldi berean ere etengabe birpentsatzen egotea egin dugunaz, hausnartu dugunaz. Lehen gehitu duzu hasieran kontratu sexualaz aparte, ba, agian ere kontratu arrazialaz hitz egin behar genuela. Uztut gaur egun ez ze garrantzitsua den borroka eta zapalketa ezberdinak elkar lotzea eta horiek ere, ba, gure sisteman duten eragina ikustaraztea. Hemen teorika feminista batzuek aipatzen dute BBVA ba, gizonaz edo BBVA figuraz hitz egin beharko genukela, hori dela blanco, baron, burgués, adulto y heterosexual. Hori dela, ez? Bizitzaren erdigunea hartzen duen figura hori eta nola horren inguruan gauden guztiak ba jarraitzen dugun erdiko hori sustengatzen. Baina erdiko hori gutxi da, botere asko duen arren, eta ertzetan gaudenak anitza gara eta elkartuta, ez? Indartsuago izan gaitezke. Orduan, bueno, ba, balio dezala gaur egiten ari garen honek eta mugimenduak, ez? Aitortzatik eta elkar errekonozimendu horretatik, ba, aurrera egiten. Beraz, Karol, nik ez dakit azken hitz batzuk egin nahi dituzun, baina isteko eta beste mai inguruei, ba, bide eman diezaiogun.
Zurea da azken hitza eta hemen jarraituko dugu testigu hartzen. Bai, uste dut lehen esan dudanarekin itxitzat eman dezakola. Jarrai dezagun aurrera egiten, jarrai dezagun borrokatzen, ezberdintasunak eragiteko. Eskerrik asko berriro ere. Ba, eskerrik asko, Karol, eta jarraituko dugu, bai? Jarraituko dugu gaur, eta jarraituko dugu ere, bueno, ba, borroka hau luzea delako, nork esango zigun, 1978an, edo aurretik esaten zen hori borrokatzen jarraituko genuela, baina sendo gaude eta harro ere bai, gauden tokiaz, dauzkagun aliantzez, eta aliantza horietatik eraikitzen jarraituko dugu, eta beraz, ba, emandako testigori heldu eta gaurko lehen panelari helduko diogu. Ja, nire alboan dauzkat eta horrek plazer handi ematen dit ere, ba, lagunak, militante kideak eta baita ere, ba, asko miresten ditugun pertsonak, zeren ez dugu Erresuma Baturaino bakarrik joan behar, ba, pentsalari eta borrokalari feminista asko topatzeko. Eta hemen Euskal Herrian gertu, baditugu bestelakoak eta gaur gurekin hemen daudenak. Lehenengo bloke honetan, zaintzen begirada zabaltzen hasiko gara. Hori da, egingo duguna gaurko goizean zehar. Eta lehenengo panel honek, ba, begirada zabaltzeko, ez, aukera jarriko digu. Inoiz ez bezala, krisi honek, ba, zaintzak agenda politikoaren zentraltasunera ekarri dituelako, baina beldur gara eta hori da planteatzen genuena eta galderetan ere atera dena, ikuspuntu murriztaile batetik eta neoliberal batetik egiten ari dira gure mezuak erdigunera eramatea. Zaintzaren kontzeptuan beraz, sakontzeko guneak ireki behar ditugu, ikuspuntu ezkertiar, feminista, subiranista eta intersekzional batetik. Ez dezatela gugatik, erabaki eta ez dezatela gugatik, zer eskatzen dugun esan. Atzean dauden zapalkuntza horiek demokratizatzeko beharraz arituko gara orain. Eta gurekin online Irati Mogollón izango dugu, eta nire alboan Txefi Roko San Filipo eta beste aldean Miren Aranguren etxarte ditut. Eta, bueno, ba, banan-banan aurkezten hasiko naiz lehen hitzartzea, Josefina Roko San Filipori eskatuko diogu, bera gizarte hezitzailea da, herri hezitzailea eta feminista. Nazioarteko eta kulturarteko ikasketetan doktorea da, Deustuko Unibertsitatean, eta nazioarteko ikasketetan magisterra dauka Euskal Herriko Unibertsitatean, eta zientzia politikoan lizientziatua Buenos Aireseko Unibertsitatean. Garapenerako hezkuntzari buruzko Hegoako Unibertsitate Masterreko irakaslea da, eta 2013-tik 2020-ra Mundu Bat Fundazioko Euskal Herriko Ekonomia Feministetako Eskoletako Talde Pedagogikoko koordinatzaile izan da. Gaur egun, Trabajadoras No Domestikadas kolektiboan parte hartzen du. Bere hitzartzeak, izen polita dauka, atera zaintzak alfombraren azpitik. Zapalkuntza anitzen, kate baten azken mailatik egindako hausnarketak. Beraz, egunon, eskerrik asko eta zurea da hitza. Kaixo, eskerrik asko Oiana. Hola, muchas gracias Oiana, Miren y Mónica. Eta hemen dauden pertsona guztiei ematen du gutxi garela, baina ikusuko bazen dute ze lan dagoen honen guztiaren atzean eta mugimenduren atzean. Eskerrik asko antolakuntzagatik, espazio bieguneko espazioa emategatik, politizazioa aurrera eramateko eta baita ere jakiteko zer den zaintza eta zer uste dugun Euskal Herrian zer egin behar dugun gaur zaintzaren inguruan. Eta horrela erronka handiak ditugu. Eta baita ere konpromisuak
aurrera eraman behar ditugunak kolektiboki aldatzeko egoera hau. Aurkezpen bat daukat. Ez dakit gai izango naizen aurrera pasatzeko, ze hau dena oso teknologia eruditzen zait. Bueno, hemen asmoa zen partekatzea zuekin bide batzuk, gogo eta bide batzuk aurrera dara matzagunak, bai nire kolektibotik, Mujeres Domestikadas hoietatik, baita ere espazio militanteetatik, akademia mundutik, eta baita ere auzo elkarteetatik. Eta ikusten dugu, identifikatzen ari gara mundu guztia hitz egiten du zaintzaz. Eta uste dugu hori dena edukiaz ustu egiten dela, beraz jakin behar dugun, nondik ezin behar dugun zaintzari buruz. Ni pertsona emakume emigratua naiz, eta beste eskubide batzuk izan ditut, edo beste aukera batzuk, baina nire aurkezpena oinarritu egingo da puntu honetan. Hau da, alfombra altxatuko dut. Hau da pixka bat gure metafora. Alfombra altxatzea, alfombra kentzea, manta horik erosotasun ematen digun alfombra hori kentzea. Eta alfombra lekuz mugitzen dugunean gauzak aurkitzen ditugu. Aurkitzen ditugu hainbat gauza, baina beste batutan aurkitzen atseginak ez direnak. Eta baita ere deseroso direna guretzat, beraz uste dugu zaintza hori dela. Hau da, dena estaltzen du, leku guztietan dago zaintzaren auzia, baina askotan ez dugu ikusten, ikusezina da. Eta askotan ikusten dugun gauza hori, ba, dimentsionatu egiten dugu zerren zaintza, baina konturatu egiten gara batez ere hutsa dagoenean, falta denean. Eta alfombra kentzea, hau da, kide asko Euskal Herrian gaur egun azken katebegia da. Eta horrek ez du esan nahi biktimak direnik, edo gaixu batzuk direnik, edo emakume hoiek gaitasun propiorik ez dutenik bizitzeko eta protagonismorik ez dutenik. Baina bai ikustea orain beti ere kate baten azken katebegia direla. Omisioan bizi direla, ikus ezintasunean, zapalkuntza, erakunde maila, gizarte mailan, politika mailan, ekonomia mailan. Eta hor daudenak sostengoa ematen. Hau da, etxeko langileen 185 erregimen internoan daudenak, 7 egun daude, 24 lanean, lan zentro batean, eta hor ere bizi dira, eta zaintzen ari dira adineko pertsonak. Hau da, internak diren 185 adineko pertsonak zaintzen dituzte. Eta horrek zer esan nahi du? Zaintza hori beste leku batetik, desde otros lugares de la sociedad, etzuela, de la administración pública, erantzuten, administrazio publikoetik eta beste batetik. Beraz, leku horretatik, katearen azken puntu horretan oinarrituko naiz nire aurkezpenean. Que bueno, en el primer momento tiene que ver con detectar, zer ikusia du detektzio, ¿no? Detektatu egin behar da alfombra. Nombrar nos parece un acto político, ya lo decimos las feministas, y lo dicen muchas feministas desde hace mucho tiempo. Eta aspaldidan ikusetan dugu, lo que no se nombra, no se ve, y cuando nombramos también estamos de alguna manera eta izendatzen dugunean ere nolabait ari gara argia jartzen zertan begiratu behar eta nola begiratu behar dugun. Eta askotan alfombra altxatze hori, askotan horrek eragin egiten dizkigu erronka berriak eta desirosotasun berriak. Eta gainera dena izendatzen ari garenean eta prest gaudenean kargu egiteko mugitzen denean, alfombran ze mugitzen zaigu gure barruan, bai maila personalean, bai eskubileko espazioan, bizikidetza, unitateetan, bikotekidekin, familia, mota, desberdinetan, baina baita ere komunitate mailan, auzo mailan, erakunde mailan lehen esan dudan bezala. Beraz, horiek dira galdera nagusia, detektatzea eta aipatzea eta esatzea zein puntutaraino gauden prest izendatzeko gauzak destapatze horrekin.
Eta detekzioaren lehenengo momentuan, eta Carol Pateman-ek jadenik esan du, oso pozik nago entzuteko aukera izan du delako, eta nik emin esan dezake dena oso gutxi da egia esan. Baina, etxeko zaintzan eta etxeko enpleguan batez ere internoak diren horietan, baina gogora dezagun etxeko langileak ere kanpotik gatozenean, 70 orduko lanaldiak izaten dituztela astean, 80 orduko lanaldiak astean zehar. Eta esa lanera sartzen direla oraindik eguzki ateraz denean, eta atera egiten dira oraindik ere oraindik gaua denean. Beraz, lan egiteko besterik ez dira bizi, pertsona horiek, emakume horiek. Eta nola testu inguru zehatz honetan, gainera kontratu sexuala egituratu egiten da hainbat sistematan edo zapalkuntza engranajeetan. Eta hemen ari gara kapitalismo neoliberalaz, ari gara kapitalismo neoliberalaz sistema sozioekonomiko baterantzera. Ematen du diruaz bakarrik hitz egiten dugula kapitalismo hitz egiten dugunean, baina hitz egin behar dugu egitura bati buruz, baita ere harreman patroi batzuen inguruan, baita ere iruditeria sozialak ere egiten direnak eta oinarria ematen diotenak sistema sozioekonomiko honi. Eta oinarri ukiezen bat ematen diotenak eta behar bada dirua baina askoz ere sendoagoa dena. Hau da, sistema horrek historikoki gizakia jarri du erdian, eta ematen du gainerako bizitzak baliabide batzuk direla haien zerbitzura eta esplotatzeko moduan. Gainera, gizaki guztiak ditu hor jarri, baizik eta joanak esan duen bezala, hainbat, edo gizaki jakin batzuk gizona, txuria, burgesa, heteronormatiboa, autosuficientea, horri jarri du enagusi. Eta gainera, sistema horrek historikoki funtzionatu du beste patroi batzuen kombinazioan. Hau da, kolonizazioa, lurraldeen konkista, arpilatzea, herrien lapurreta, komunitateen lapurreta, eta bar. Eta gero dugu heteropatriarkatua, hau da, sistema sozioekonomikoa non oinarritu egin den mundua bitan banatzearekin, hau da, sistema bitarra gainetik jarri duena gizona, eta gainerakoa gizona ez dena, feminizatua dena, eta emakumeak direnak haren zerbitzura jarri dituen. Eta eraiki egin du gainera mundu asimetriko bat. Non gizonarekin lotuta egonen guztia baloratu da termino sozial, politiko eta ekonomikoetan. Eta hau oso interesgarria da. Eta presente izan behar dugu zaintzak pentsatzeko. Hau da, zaintzak harreman sozial gisa eta praktiko gisa. Eta hori esleitu egin zaie emakumei betidanik. Feminizatua dena, ekonomikoki balorizatua dena, boteretik kanpo dagoena, eta isiltasunaren erreinuan bizi dena. Eta gainera, kapitalismo neoliberalatik arago eta heteropatriarkatutik arago, hitz egin behar dugu kasu zehaz batean, internoez eta etxeko langilez eta baita ere kolonialismoaz eta arrazismoaz hitz egin behar dugu. Bi zapalkuntza sistema elkarlotuta daudenak. Arrazismoa oinarritu da gainera, de una supremacía blanca, supremacía txuri baten eraikuntzan oinarritu da, zuritasun horretan eta horren azpitik todas esas pieles, todas esas culturas, azal hoie guztia, kultura hoie guztiak, kontakizun hoie guztiak patroi bakar hoien barruan ez direnak baztertuta izan dira, gainera eurozentrista da. Hau da, kolonialismoa, kapitalismoa, heteropatriarkatua elkarlotuta daude. Azkar noa, denbora gutxi dugulako. Bai, kendu didate. Bueno, eta gero gainera kolonialismoa dugu. Sistema koloniala, que ahora mismo también hablamos de neocolonialismo, o gaur egun ere neokolonialismoa zari gara hitz egiten, horrek esan nahi du salatu egiten dugula praktika kolonialean jarraitutasuna. Naiz eta eredu feudala existitzeari utzi zion, baina kolonizazio logikoak, arpilatze logikak, herrien espropiazio logikak oraindik ere funtzionatzen du. Etxeko langile migratuen kasuan, hau da, emakume arrazializatuak dira, pobretuak, egoaldetatik datozen emakumeak dira, ere egoalde globaletatik datozela, bere lan indarra saltzera datoz, iparretara, badakigu euskal herria egoalde badela iparretan, eta zentzu horretan lau zapalkuntza sistema dira, lau engranaje desberdin, eta intersekzionatu egiten direna bat abestiarekin, konektatu egiten direnak, poroak dituzte, permeagarriak direnak, eta elkar elikatzen dira, eta elkar indartzen dira.
sistema izan zio eta abilez, sistema hauek oso jaioak eta trebeak izan dira, eraginkorrak izan dira, permeazio horretan eta berregituratze horretan, beti ere testinguaren arabera, denboraren arabera, eta beti ere indartu egin dira bata bestearen ondoan. Eta zentzu horretan ere indarkeria zitzegin berda, zaparkuntza zitzegin berda, desberdinkeria zitzegin berda, asimetria zitzegin berda, sistema hauek guztiek eragindakoak. Eta inpaktu zehatzak dituztenak bizitzetan, gorputzetan, komunitateetan, inpaktu materialak dira, inpaktu simbolikoak dira, inpaktu dimensioan hitzak direnak, eta hortik heldu behar diegu, hortik egin behar diegu aurre, beraz begirada integrala bat izan behar dugu, ikusteko dola konektatzen dira sistema hauek guztiak eta nola elkarrelikatzen duten. Badago beste elementu sendo bat, zutabe hauetan, dominazio zutabe hauetan, eta zer ikusia du historikoki egonen gaitasun batekin. Hau da, nola barneratu den dominazio nagusitasun hori. Bai, maila orokorrean eta bai partikularrean, uste izate hori sistema hauek barruan ditugula. Hau da, zainen barruan nara matzagu sistema hauek. Eta ondorioz, indar horrek, indar hori modu ertxian, ertxakorrean eragiten dugu, baina gainera izan behar hori, egin behar hori, sentitu behar hori, pentsatu behar horretan modu sotilean, baina oso violentoan eragiten duena. Eta horrek ere eragina du etxeko lanean, enpleguan. Nola dagoen percepzio soziala, konsideratzen da emakume lan hori etxeetan, zentzailetan, Karolek esan du, ere bai. Hau gaza bera izango litzateke beste pertsona batzuk egingo balute etxeko lan hori. Ba, bueno, gogora ezaren nahi dut galdera hori. Eta lau zutabe horren gainean, detektatzen dugu, zaintza iguruzitzen egiten dugu, ikusten dugu nola operatzen duten elementu hauek, argira ateran nahi dugu, zeinplikatzen duten gure eguneroko praktikan. Eta gutako bakoitzak leku bat dugu munduan egoera bat, posizio bat egitura sozialean, eta sistema hauek zeharkatu egiten dituzten modu ezberdinetan. Beraz, bakoitzak guk kontutietan, gogo eta hori egin behar dugu ikusteko, nola zarkatzen hauen horre guztiak eta nola nagoen presmodu pertsonalean eta kolektiboan, frenu emateko eta zaparkuntza horri aurre egiteko. Aipatzen dugunean nola argira, eta nola erakutsi gatazka bat dugula gizarte gisa, nola askatu, nola erakutsi, eta hor hiru ekarpen, hiru elementu daude guretzat garantitxuak direnak eta seguru nago askotan aipatuko direla. Bien, una vuelta, verás, por un lado los aportes de la economía feminista, la economía feminista de la cultura, que es una austura de economía feminista, la economía feminista de radicalidad, erróticako begirada dakarrena, y era justo con la fontzidad de la vida, cuando hablamos de sostenibilidad de la vida, hablamos de vidas en plural, no hablamos de que para sostener algunas vidas, eso conlleva malestares de muchas familias, de muchos otros pueblos, de muchos territorios, y de buenos vivires, no? De buenos vivires que aportan un cuestionamiento al estado desarrollista, ese modelo de bienestar, y que plantean también una problematización de las formas de consumo, de producción y demás. Problematizazioa eta bueno, el tercer punto que yo había puesto era un poco sindemia y mucha alfombra, ¿no? Como lo que nosotras vamos identificando en este periodo de particular desafío que erronka garai honetan, hasiatik esan dudan bezala, hemen alfombra asko egon da, eta COVID-19aren testuinguruan eta pandemia globalaren inguruan ze gertatu da. Sakondu egin dela desberdinkerian eta indarkeria askotan. Jadanik bazudenak, beti ere ikusita ze gabezia eta defizit gisa dugun gizarte arloan eta zaintza arloan. Eta zalantza asko dugu diagnostikoiek, hau da izendatze hori, bisibilizatze ikus baitasun horrek benetan aurre egiten dion edo ez guk ditugun arazoen oinarri horri. Hemen partekatzen genituen hainbat zifra, estatistika, pandemia egoeran, nola espezifikoki eta nela modu desberdinean itxialdian, konfinamenduan, zer eragin izan duen hori
etxeko. Lo voy a pasar muy rápido. Básicamente hablamos de pérdida del empleo, En cuidado con los cuidados, ¿no? Kontuz, en la importancia de definir los cuidados argi, como una necesidad, zaintzak nola definitu behar dira, como una behar bat responsabilidad bezala, y como un derecho egisa, eta eskubide universal gisa. Zaintzak izan behar dute, zaintzak koordinatzaile feministatik bizitzar digunatik ere lanean ari gara ideia hau beste argumentari batetik. Hau da, bai, zaintzak dira posibilitate baldintza bat izan guztiak, baina baita ere emakumentzat, empobrecidas, racializadas pobre, y demás. Pobrezien dauden emakumentzat eta razializatuta dauden emakumentzat. Vulnerazio ardatz eta zapalkuntza ardatz oso garrantzitsuak dira. No? Eta sostengatzea ekoiztea da. Eta bizitzaren ugaltzea, hau da, sistema kapitalista, kolonialista, heteropatriarkal honetan, aipatu dugun horretan. Eta sistema hau, ez da erdian jarri. Hau da, zer implikatzen du beretan erdian jartzea bizitzak? Eta ze puntutaraino prest daude horretarako? Ze bizitzei buruz ari gara hitz egiten hori esaten dugunean. Sacudir las hau da, necesidades, no? Beharrak astintze hori, hau da, esaten dugunean, ondo bizitze horrek kuestionatu egiten duela garapenkeria eta ezarritakoa eta barneratu egin duguna. Baina guk gure buruei galdetzea, zer behar dugu, zer behar dugu ondo bizitzeko, zeintzuk dira beharre faltsu horiek, ze ase behar dugu, zer barneratu dugu gurengan eta zer da benetan behar duguna. Hori da, galderetako bat, eta nionetan nagusi dena, sindemia momentuetan. Eta ezaintzea lan egitea da, azken batean, gainera lan bada, lan itzela, lan kolosala. Eta ez ditu bakarri baliabide material eta ekonomikoak eskatzen, baizik eta denbora eskatzen du. Zaintzeari bizitzea ematea, bizitza hor jartzea. Eta beraz, aitortzea, hiru elementu hauek aitortzea da planteatzea zaintzen erronkan. Eta hori dago zapar puntzaren eta si emancipazioaren arte. Ez ba ditugu gizarteak gai direnak, zaintza, kolektibo, kalitatezkoak, eskuragarriak sortzeko pertsona guztientzat, zein botatuko bizitzei eta gizarte buruzari garrizketan. Eta, bueno, politika publiko batzu, oso garrantzitsuak direnak, erantzukizun asimetrikoiek, hau da, eskubide kolektiboa zaintza izateko erakunde publikoak, zaintza zerroratzen direnak, zaintzak banatutak, hau da, adibidez, pertsona batzuk gehiagi zaintzen duten, zaintza kargak erori egiten direnean gorputz jaten batzuk dietan. Zergatik, hor ies ba dagoelako, ies bide ba dagoelako asumitu behar duguna, dimentsio anitzetatik, eskala desberdinetatik eta ikuspegi poliedriko bat aplikatu zaintzen. Zaintzak material tasunetik, simboliko tasunetik, kolektibo tasunetik. Hemen utziko dut, bueno, uste dut, pasatu nahizela demoran, eskerrik asko denoi entzuteagatik. Eskerrik asko Txefi, eta bueno, gero gainera mai gainean utzi dizkigun gai pilo batekin badakizue galderak egiteko txanda eta aukera egongo dela eta seguru ateratzen dela gauza bat baina gehiago, ni hor ibili naiz ja gauza asko apuntatzen. Urrengo hizlaria Irati Mogollón García dugu, bera soziologian doktorea da eta sistema kolaboratiboen eta emozioen soziologian espezializatu da. Aniztasun, inklusio eta berdintasunean aditua, egun, zahar ahalduntze prozesu feministak gidatzen ditu gerontologia feministatik. Baita enpresa munduan formakuntza, aholkularitza eta kultura laboralaren eraldaketa prozesuetan aritzen da. Beraz, bueno, baberak, zaintza arkitekturak, zaintza azpiegiturak zein sareak aztertzeko tresna
politikoez hitz egingo digu eta hortxe daukagu pantailaren bestaldean ongi etorri Irati eta zuentzuteko desiatzen. Aupa, kaixo denoi. Bueno, lehenik eta behin markatu bertan egona ahal ez izategatik, baina zaintzia tokatzen zait eta hemen egon gelditu barri izan naiz. Bueno, aurkezpenarekin hasi aurretik bi ezaugarri planteatu nahiko nituzke. Lehena da oso azkarritz egiten dutela, barkamenak. Eta bigarrena da, barkatu, nire hau txantzuten dut etengabean. Ezakit konpondu daiteken, baina eskentzuten nahi naiz, eko bat. A ber, orain? Orain bai. Eskerrak. Bueno, orduan aurkezpenarekin hasiko gara ahalik eta azkarren eta bueno, bai planteatu nahi nuen lehenik eta behin praktiketatik hitz egingo dudela oso arrazoi simple batengatik eta da, bueno, neri lehenengo pertsonan gertatu izan zaidan gauza bat. Hasiera horrelako teoriak entzuten ditugunean eta arakatzen hasten garenean sentitzen dugun hasiera bateko zirrara horren ostean, ez? Bai, hau egingarria da, egingo dugu denon artean. Gero, teoria horretatik praktikara salto egiterako garaian sentitzen dugun frustrazio edo etxipenaren ondorio da, ez? Ba, askotan arrakala hori sentitzen dugulako, ez? Teoriatik praktikarako saltoan. Orduan, aurkezpena jartzen baldin baduzu, eh? Hori ez da. Azkena bidali detena albaldin bada. Bueno, ni nahi baldin bat zute, hasiko naiz ez mozte aldera, hasiko naiz aurkezpenarekin. Eta jungo naiz pixkatxo bat kontatzen nondikan nora joan gera horrako gozekin. Lehenik eta behin egin nahi nizuena da argazki oso txiki eta labur bat kontatu, kokatu alizateko egunerokotasuneko edo bizitzaren sostengarritasuna egunerokotasunean garatzen ari diren kolektiboen nondik norakoen inguruko errelato txikitxo bat. Izan ere ez dakit ohartzen zareten, baina erretrospektiba egiten baldin badugu eta 2008ra baldin bagoaz, ohartzen gara orduztik hasi zirela, ez? Praktika alternatibo hauen inguruko zurrumurruak eta horren inguruko teoriak garatzen. Ez dakit gogoratuko duzuten repoblament rural mugimenduak, ez? Espazio ruraletarako saltuak egiten zutenak, kontuan izan ditzazke zutere bai txampon sozialak, denbora bankuak, hortu komunitarioak, ez? Edo, bueno, eta gaur egunerarteko proposamenak, ez? Baina nik ikusten dugu badagola hor herentzia bat edo bilakaera oso bat kontuan hartu behar duguna ere bizitza sostengatzeko alternatiba kolektibo ez hitz egiten dugunean. Orduan, ez dakit ja PDF-a dagoen konpondua, baina pres dagoenean PDF-a mesedez jarri eta nik jarraituko dut bitartean lanean. Orduan, norabide honetan, nik egin izan detena da azkeneko 7 urteetan izan da alde batetikan etxebizitza kolaboratiboak aztertzera joan ginen, orain dela 7 urte Dinamarka, Alemania, Suedia, Frantzia hortikan. Eta gero hortikan ere bai abiatu genuen bat habitat komunitarioaren inguruko eztabaidak eta gero bestalde batetikan ere bizitza sostengatzeko estrategia kolektiboez kolektiboak aztertzen aritu naiz. Orduan apurtxo bat horretaz hitz egingo dizuet. PDF baldin badago bestela ahoz egingo detena ta kitxo. Lehenengo galdera, honen guztia hitz egiterakoan gauza askotaz hitz egin dezakegu, baina niri interesatzen zaidana da egunerokotasunaz hitz egitea. Zer gertatzen da gure egunerokotasunean bizitzak sostengatu nahi ditugunean kolektiboki, ez? Ze hortxe dago nere ustez erronka handienetako bat. Egunerokotasunak dauka ezaugarri bat, erronka bilakatzen duena. Lehena da nik deitzen dut puxika kolektiboak eta da hori da. Jarretu badezak ez dute aurreraka, pasa hurrengora. Horrengora, hori edia nire tesia eta egindako liburua. Honetaz hitz egingo dugu, bale. Zeintzuk dira egunerokotasunean dauden erronkak eta zergatik egunerokotasunaren politizazioaren beharra. Lehenengo ezaugarria da puxika kolektiboaren ezaugarria. Puxika kolektiboak zer dira?
Seguro, zuetariko asko, horietako kolektiboetan parte hartu izan dezutenak, edo ikusi izan dituztenak noizbait dira. Bat batean sortu egiten diren kolektiboak, oso azkar hazi egiten diren kolektiboak, ez? Sona handia daukatena, komunikabidetan agertzen dira, baina sortu bezain pronto, abiadura berdinarekin ere ustu egiten doazenak. Kolektibo mota horiek gainera badituzte jomuga batzuk. Hirugarren hilabetean jauzi egiten dira, edo bestela bigarren urtetik hirugarren urterako salto horretan. Zer gertatzen da kolektibo horietan, hori da aztertu izan duguna. Kolektibo horietan egunerokotasunaren erotika politiko ezan ematen da. Zer da egunerokotasunaren erotika politiko eza? Guk parte hartzen dugunean mugimendu politikoetan askotan sentitzen dugu ba direla kolektiboak, ba imaginatzen dugu ba greba orokorrak, milaka pertsona kalean ateratzen diren momentuak, 60 pertsonetako asanbladak, eztabaida politikoak eta bar. Horrek, horrelako mugimendu politikoek sortzen dute atxikimendu emozional oso handi bat. Zergatik, alde batetikan ikusgarritasunaren jendartean bizi garenez, ikusgarriak izatea eta kolektiboak izatea indarra ematen digulako, eta gero bestalde batetik errelato kolektibo batera iki daitekelako oso era azkar batean. Ni hor egon nintzen, nik horrek parte hartu nuen. Ze gertatzen da ordea ikusgarritasun horretatik praktika, egunerokotasunaren praktikara salto egiten dugunean? Ba, egunerokotasunaren praktikan txirrinda zibiltzea dela agian egiten den jarduera politikoa, edo nere amona zaintzea, edo batata batzuk landatzea. Orduan zer gertatzen da, horrelako errelatuekiko eta horrelako gertakariekiko atxikimendu emozionala oso bajua dela. Eta horregatik jende asko poliki-poliki ustu egiten ditu edo utzi egiten ditu horrelako kolektiboak. Horregatik esaten da erotika politiko falta handi bat dagoela. Eta gero, bestalde batetik, beste erronka bat egunerokotasunean kokatzen duguna dira, alternatibatik agindu sozialerako saltoak ematen direla. Zer dira alternatiba izatetik agindu sozialerako edo mandatu sozial bilakatze hori? Ba, azken finean dira, planteatzen diren alternatibak ideia moduan alternatibak ideia moduan planteatu ordez, agindu sozial bilakatzen direla. Hau egin behar da, hau da alternatiba. Mandatu bilakatzen dira. Horrek zer ekartzen du? Ba, 2014-2015ean dena zirela txanpon sozialak, dena ziren denbora bankuak, dena ziren hortu komunitarioak, ez? Gero, beste mandatu sozial batzuk seguraski buruan izango dituzutenak izan daitezke harreman irekiak, orain etxebizitza kolaboratiboak, orain denak etxebizitza kolaboratiboak egin behar ditugu, denak, ez, ekonomia lokala, ez dakizek, baina poliki-poliki ikusten ditugu sortu egiten diren mandatu hauek daudela. Zer gertatzen da ordean mandatu hauekin? Pasa horrengo argazkira. Agindu sozial, agindu sozial hauek azkarregi errefuxatu egiten diren proposamenak bilakatzen direla. Zergatik, lehenik eta behin egonkortzeko denbora falta ikaragarria daukatelako, ze urte beteren bueltan ez badute funtzionatu ja denak utzi egiten dugu hau, lehenengo arazoak sortzen direnean ja, ez, alternatiba honek ez du funtzionatzen, ez? Eta gero bestalde batetikan, abiada bizian doazen modak bilakatzen direlako. Ze aurten da, urrengo urtean da beste gauza bat, gero etortzen da beste gauza bat, baina ez du denbora errealik izaten proposamen horiek metabolizatu eta aterrizatu ahal izateko. Urrengoa mesedez. Orduan, nik behin irakurketa hau eginda bai proposatu nahi nizkizuen bitresna esan bezala. Lehenengoa ora, azkar jungo naiz, gainera denborarik ez dakago. Orduan, lehenengoa da zaintza eskalaren tresna. Zaintza eskalaren tresna nondik an sortzen da? Batez ere sortzen da lagundu ahal izateko etxebizitza kolaboratiboetan, hau da bizi eredu komunitarioetan dabiltzan kolektiboentzako. Baina honek daukan ezaugarria da egunerokotasuneko zaintzak aztertzen dituenez eta egunerokotasuneko zaintza horien kalitatea aztertu nahi duenez, baliagarria izan daitekela gure bizitzetan ditugun harreman sareak ere birplanteatzeko. Ikusten dugun bezala, eskala horretan ikusten dira, guk betaurreko moreak gehienetan zaintza hitz egiten dugunean, lehenengo badago orokorkeri bat egiten dena dela zaintza dena da. Baina ze gertatzen da, zaintza dena da esaten baldin badugu sartzen zaigu lantxetate bat esaten dugulako, bale, baina zaintza dena da, baina nola lantzen dugu hau. Orduan, zaintza dena bada, zaintza ez da ezer. Ta sortu behar ditugu tresna praktikoak, hau izan daiteke bat, baina beste 11.000 egon daitezke. Egunerokotasunean aztertu alizateko eta eraldatu alizateko gure, eta ez izatea kategoria orokorrak, ze kategoria orokorrak antxetatea sortzen digute. Orduan, ze gertatzen da, zaintzak egunerokotasunean eraldatu nahi direnean eta sostengatu nahi direnean. Lehenengo gauza da, gehienetan bi norabidetara, betarrokoak bi zentzutan jartzen ditugula. Zaintza intentsiboi dagokionean, nire laguna dibortziatuko da eta beraz 6 hilabetez egon barko naiz beraz zaintzen, intentsiboki, seme alaba bat izan dut eta beraz
zain intentsiboki egon barko naiz horretan, edo gaixotasun kroniko bat daukat, eta bertan egon naiz ere intentsiboki, eta zaintza puntualetan ere jartzen ditugu betarrekoak. Gaixotu naiz, erosketak egin barezki date, eta bertan egongo dira, ez? Horiek dira gehienetan, bai kolektiboetan eta baita gure bizitza aztertzen dugunean ere, ipinoi ditugun betaurrekoak eta egiten ditugun analisi politikoak. Eta horre begira planteatzen ditugu alternatibak. Baina aldiz, izkurtuan gelditzen dira edo ez dira inbeste reparatzen beste eskala, zaintzak dituen beste eskala batzu. Lehenengoa, azpi-azpian ikusten dezuten hori, deitzen da kopresentzia. Eta kopresentziaren ezaugarria da, zaintza eskala horren ezaugarria da, eskerrik asko, kopresentziaren ezaugarria da zurrumurru bat dela, zurrumurru soziala zari gara. Zer da kopresentzia? Kopresentzia da etxean bakarrik egon eta irratia jartzea. Bintzat, fondoan zerbait egon dadin. Kopresentzia da taberna batera jaistea, jendez gainezka dagoen taberna batera jaistea, bakarrik jendea inguruan izatera. Beraiekin hitz egin nahi izateko inongo gogorik gabe. Edo kopresentzia da ere bai, kalean gaudenean eta kale horietako ez dago la inor, daudela gainera ez daude ez da dendak, ez ezer, eta goaz pixkat esan ez jodetien. Toki honek basamortu soziala dirudi. Hori dako presentzia, jendea inguruan edukitzearen sentsazio hori izatea. Gero badago beste eskala bat dela aitortza soziala. Aitortza sozialaren eskalak esaten diguna da beste norbaitengatik aitortua edo errekonozitua izatearen ezaugarria dela. Aitortza soziala da amona eta aitonak joten direnean ospitalera inongo gaixotasunik gabe, baino besterik gabe hitz egitera. Aitortza soziala da, ez? Supermerkatuaren kolan gaudenean eta justo parean daukagunean amona bat azten dena justo aurrean dagoenarekin hitz egiten eta gu gure mikroadinkeria jarrerekin azten garena. Eske tokatu zaigu justo plasta. Aitortza soziala da ama bat edo aita bat taperrak prestatzen bere semealabentzat. Edukitzeko aitzakia bat beraiekin egoteko. Aitortza soziala da ere bai mugimendu politikoetan jende askok behar horretatik abiatuta militatzen hasten denean. Eta aitortza soziala ez da konpontzen 5 minutuko dei batekin. Bai, dena ondo. Eta aitortza soziala ere ez da konpontzen familia artekotasunetik bakarrik. Aitortza soziala konpontzen da berdinen arteko sareak, sare osasuntsuak ere sortuz eta hori bilatuz. Gero bada beste eskala bat, bizitzaren antolamenduarena. Bizitzaren antolamenduaren eskala demokratizatzeko zailena da. Zergatik bizitzaren antolamendua delako azkenean karga mentala hitz egiten genuenean? Da, pertsona batek buruan dituen bizitzaren koordinatzeko, osea bizitza koordinatzeko bete behar guztiak. Urte betetzeak, egin beharreko erosketa txikitxoak, ama taksistaren sindromearekin pertsona bat edo beste kotxe zeraman behar izatea, ez dakin horekin haserre dago, eta hori ere konpondu behar da, horre guztiaren karga mentala. Eta hori izaten da zaiena hitz egin alizateko. Ze suposatzen da, bastaki zergatik, baina emakume jaiotzen zarenetik, badakazula hemen agenda garunean agenda erraldoi bat, eta goza ditaz kargo duteko kapaza zarela. Gainera isiltasunetik. Bizitzaren antolamendua da, bilera batetik ateratzen garenean, eta batek esaten duenean, ondo junda, ez? Eta zuk ondoan esaten duzu, nola ondo junda, ez zira konturatu? Eta zuia zaude mezuak bidaltzen ez dakin horre, esasertzeko ez dakin horrekin, kafe hartzeko, papapapapa. Hori guztia bizitzaren antolamendua da. Eta hori guztia inbizibilizatua dago gaur egun eta politizazio oso maila basuarekin. Gero, esan bezala, zaintza puntualak eta zaintza intentsiboak egongo liratezke, horiek aitortuak daudela, baina, zaintza puntualak, eta gero azkenik egongo lirateke zaintza globalak. Zaintza globalak zer dira? Munduari eskaintzen zaizkionak, zaintza globalak izan daiteke, hori, ama lurrari emandakoak, zaintza globalak izan daiteke proiektu politiko bat uzten dezuna etorkizuneko belaunaldiei begira, eta abar luze bat, ez edo zure fedea ere bai izan daiteke pixkat pertsonetatik haratago doan eskema bat. Baina zergatik da garrantzitsua orokorrean hauetaz eskalatxo hauetaz eztabaidatzea politikoki, oso arrazoi simple batengatik. Janda egotea, jana, edana, edo osasuntxu egoteak, ez duelako, suposatzen duena delako, atendituak gaudela, baina ez gaude zainduak. Eta hori ikusten da asko, erresidentzia geriatrikoetan. Zuegon zaitezki oso atenditua, baina bat ere zaindua. Eta jada, eskalatxo hau norbait erabilgarri baldin bazaio senidentzako begirazteko, aztertzeko garaian, edo proiektu politikoan aztertzeko, edo dena delakoa, azkenekoa, plantatu nahi genuen tresna da, sareetara begiratuta. Ez hainbeste zaintzaren kalitatearen azterketa edo aitzakiapean, baizik eta sareetara begiratua. Eta ja, azkeneko diapositiba jartzen baldin badugu, urrengoa? Hori da, zaintza sareak. Zaintza sare hitz egiten dugunean, badira, hainbat elementu kontuan hartu behar direna. Gaur egun, oraintxe bertan ez dakagu denbora hitz egiteko erreziprozidade feministaren ezaugarriez, baina bai hitz egin nahiko nuke edo azaleratu nahiko nuke,
zaintza sare zitu egiten dugunean hartu emanerako zirkuitoak aztertu behar ditugula. Eta hartu emanerako zirkuito horien azterketa oso garrantzitsua da, jomuga berri gixara. Zer dira hartu emanerako zirkuituak? Lehenik eta behin, adostu behar da, zaintza formalak taldeetan duten espazioa. Hau da, askotan esaten denean, bai, zaintza komunitarioa, bai, zaintza kolektiboa, hasta kise, horrelako hitzak erabiltzen ditugu, eta hor hitzoiek ekartzen dutena da, hasteko da, mitologia bat, inork ez dakit zer den komunitaria, inork ez dakit zer den kolektiboa. Baina bakoitzak, bere espektatiben arabera, pentsatzen du, antolatuko detuela zaintza kolektiboki. Eta espektatiba horiek kolektiboan hasten direnean operatzen, hasten direnean martxan jartzen, bapatean ikaragarrizko ezinegonak sortzen dira. Zergatik, ez delako hitz egin zehazki, ze zainduko den kolektiboki, eta zer ez den zainduko kolektiboki. Ze, hemen aipatu den bezala, daukagu zaintzeko eskubidea, baina nire bai existitzen da ez zaintzeko eskubidea. Derecho a cuidar y derecho a no cuidar. Eta kolektiboak erabaki dezake norarte zainduko duen kolektiboki eta norarte izango den ardura individuala. Eta hori hitz egin behar da, hori bizibilizatu behar da. Bestela espektatibak, bata dela eta bestea dela ibiltzen dira borrokan, ez? Gero, bestalde batetikan, zaintza sare ez hitz egiten dugunean, ezinbestean hitz egin behar dugun bizi ziklo ezberdinak barne bilduko dituen kolektiboez. Zer dira ba, biziziklo ezberdinak barne bilduko dituen kolektiboak? 25 urteko pertsona batek edo 55 urteko pertsona batek kolektibo horretan parte hartze maila bera edukializatearena. Osea, edukializatea. Zergatik, ikusten dena delako, 35 urteak pasatzen doazen jenean, gorputz asko desagertu egiten doazela poliki-poliki kolektiboetatik. Zergatik, bizitzak beste ardura sozial batzuk dituelako, eta zaintza ardura batzuk dituelako, eta kolektibo horiek produktibistak direlako. Ez daudelako egindak bizitzaren sostengarritasuna barne mailan planteatzeko. Eta azkenik, iruditzen zaitere oso garrantzitsua dela gure ohitura eta kulturak eraldatuko dituen kolektiboez hitz egiten joatea. Poliki-poliki eraldaketa kultural bat ematen joan dadin. Zezin duguna da, edo maiz egiten duguna da, idealizatu munduan zehar dauden proiektuak, eta negoatzen aiz behin, berdin zait, baina idealizatzen ditugu proiektu, atzerrian dauden proiektu, eta esaten dugu, bai, Amazonaseko, ez dakize, zaintza komunitarioko eredu, eta da, blande, ja, baina eskez daude Amazonasen, daude horeretan. Orduan, zer gertatzen da, lost in translationak egoten dira, edo salto handiak egoten direla horren baitan. Horregatik, besterik gabe, sustraitu alizateko eta proiektu, eta denboran aurrera jarraitzen duten proiektuak egiteko, 15, 20, 40 urteko proiektuak sortu alizateko, ezinbestekoa da, modak alde batera utzi, eta bizitza bizitza anitzak baldin badira, alternatibak ere anitzak izatea zentzu horretan. Eta mila esker, hori da besterik ez. Ba, eskerrik asko Irati, zehaztasunagatik eta planteatutako ideia guztiengatik, hau kentzea azte zaitek barkatu. Eta bueno, hemen ere bai, atera ditugu apunteak eta gero galderetarako txanda izango dugu eta bueno, ba, lehen txanda honekin amaitzeko, Miren Aranguren etxarteri emango diogu hitza, bera gaztetatik herri mugimenduak izan ditu jomugan, gazte mugimendua, gaztetxea eta mugimendu feminista, aldaketa politiko eta sozialaren bila. Horrek eraman zuen Euskal Herriko Bilgune Feministan jardutera eta azken 18 urteetan bere lan eta bizi esparru nagusia izan da. Saretze lana, koordinazioa eta hainbat proiekturen dinamizazioaren ardura izan du berak. Eta gaur egun Emagin Elkarteko formatzaile eta ikerlaria da. Nagusiki Euskal Herriko mugimendu feministaren azken urteetako historia jaso zuen gure genealogia feministak liburuan beste kide batzuekin batera, gorputz grafiak erakusketan eta sukaldetik plazara dokumentalean. Egun, zaintza ardatz duten hainbat proiektuetan dihardu, bidegabekeriak aldatzeko gogo berdinarekin. Eta, bueno, ba, berak ere beste ekarpen interesgarri bat egingo digu, zaintzen demokratizaziorantz, herri konpromisoaz hitz egingo bai digu. Eskerrik asko, Miren, zurea da hitza. Bale, ba, bueno, azteko eta behin mila esker, gonbidapenagatik, guk Emaginen egin dugu proiektu oso txiki bat, eta horren inguruan jardungo dut. Egia da hartu dula dimentsio pixka bat, ba, oraintxe Irati komentatzen zigun moda horrengatik izango da zirrenik. Baina, bueno, bueno, guk aprobetsatuko dugu moda hori, ba, pixka gure diskursoak ere txertatzeko eta sakontzeko eta ikasten
jarraitzeko. Bueno, guke lan bat egin genuen Beterriburuntzaldeako eskualdean, hau da, Beterriburuntzaldeako zaintza regimenaren diagnostikoa eta ekintzarako proposamena, gure webgunean dakazue, gaztelaniaz eta euskeraz, ezingoet gaur sakondu ba, bertan jaso genuen guztian, orduan, bueno, ba, gonbidapena hori irakurtzeko. Abia puntua izan zen, ba, bueno, ba, eskualdean sortu zalako enplegu sozialerako egitura bat, eta bertan, bueno, ikusi zian, ba, bi lehentasune antzeman zian, ez? Zaintzarena eta ingurugiroarena, eta bi lehentasun horiei aurre egiteko foro feminista bat sortu genuen, eskualdeko, ba, berdintasun teknikari, gizarte langile, arrazakeriaren kontrako elkarte bat eta emaginek. Eta foro feminista hortan junginan, bueno, ba, eztabaida hau, ez plazaratzen daigean eztabaida hau guztia, ba, nolabait lurreratu nahian, ez? Zer dira zaintzak, zeren inguruan nahi degun hitz egin, zer atendituko degun, bueno, iratirekin izan genuen saio bat, formazio saio bat, eta eskala aurkeztu zigunean, ba, baindik eta gehiago zoratu ginean, ez? Esate genuen, bueno, orduan guk nun jarriko dugu begia, ez? Diagnostikoa egiteko. Eta zehaztu genitun lau helburu, bai, lau helburu nolabait aterrizatzeko eta lurreratzeko. Batazan zaintzari buruzko iruditeria eta balioak ezagutzea, susmoak dazkagu, baina nahi genitun horiek aztertu eskualdean, toki baten bertan, zaintzaien beharrak eta egoerak ezagutzea, susmoak ere genezkan, eta bueno, pues, lan oso inspiratzaia izan zen trabajadoras no domestikadasek egintzune ikerketa lana, besteak beste. Zaintza lanak sozializatzeko eta kolektibizatzeko ze bide urratu genitzaken, ez, aztertu nahi genuen eskualdean bertan, eta zaintza lanetan daudenen aitortza, autoafirmazioa eta ahalduntzea ere bilatu nahi genuen honekin. Bai, horregatik hartu genitun bi erabaki, nolabait, ikuste genulako urgentzi batei ere aurre egin behar geniola, ez? Orduan, guk erabaki genuen bereziki azkeneko helburuari lotua, zaintzaileen ahotsa jasotzea, bai guk nahi genitun entzun zaintzan jarduten duten emakume horiek, eta orduan zentzu horretan ba, gure lana izan da oso kualitatiboa ba, beraien testigantzetan oinarritzen dalako, badaude datuak ere, gustatzen zaizkionaren zat, baina guretzat importantea izan dira ahots horiek oso gutxitan entzuten ditugunak, oso gutxi entzuten ditugu ez etxeko zerbitzuan lanean daudenak, edo etxeko langile gisa jarduten dutenak, erresidentzietan daudenak, bai orduan nik uste hori garrantzitsua dela. Eta bestea zen, urgentzi egoera batei edo gatazka haundila sortzen nahi zaigun zerbaitei erreparatzea, ez? Ba, bueno, ba, iratiko oraintxe planteatu duen bezala, ba, zaintza intensibo horietan, bai, jarduten degun hortan, bueno, ba, gure zaharren, bai, zaintzan zentratzea zergatik, ba, aurren zaintza dalako ere oso intensiboa, eta, bueno, horren inguruan asko eztabaidatu genezake, amatasun intensiboen inguruan, eta bar, baina guretzat gatazka oso haundi bat dakagu gure adin nagusikoen zaintzan. Eta hori, bueno, ez dakit zuei, baina nahi atrabesatu nahu azkeneko urteetan pila bat, nire amatxiren zaintzak, eta uste horrek sortzen dituen gatazkak, ba ez ditugula beste eremu batzuetan hainbeste. Horretarako, gure begirada izan da, bueno, ba txefik hain ondo aurkeztu digun hori, mugimendu feminista, teoria feministak, eta bereziki, azkeneko urtetan ekonomia feministak, bai, eskaini digun, ba, beste ikuspegi epistemologiko, oza, beste epistemologia bat, beste analisi teoriko bat, eta beste aldarrikapen batzuk, bai, ba nolabait metatu ditunak mugimendu feministak, eta azkeneko urtetan Euskal Herriko mugimendu feministan hain presente eondian horiek. Eta guk hartu genituen, bueno, besteak beste ere, ba, hiru fikzio, ez nahi genitu nolabait puskatu. Bai, bata zan, eremu publiko eta pribatuaren arteko bereizketa hori, bueno, oso ondo azaldu diguna, bueno, azaltzen duna liburuan, Karolek, gizarte modernoaren oinarrian dagona, eta eskubideak, betebeharrak, denborak, prestigioak, funtzioak ezberdin banatu ditune hori. Orduan hori nahi genuen
fikzio hori agerian utzi. Zergatik fikzioa, ba ez dalako existitzen, asteko eta behin, eta elkarrera egin etengabean daudelako bi eremu izendatu ditugun horiek. Bigarren fikzioa zan, lana eta enpleguaren, bueno, edo lanaren kontzeptzioa, bai, ba nahi genulako hori puskatu edo agerian utzi, ez? Eta norabide horretan nahi genituen aitortu, ba, ekonomia feministak aurkezten digun hori, ez, bizitzaren sostengurako edo sozialki beharrezkoak diren lan guztiak aitortzeko, ba, saiakera hortatik nolabait abiatzen ginen, eta soldataren eta enpleguaren, ba, monopolio hori nolabait alde batera utzi nahi genuen. Eta hirugarren fikzioa zen autonomiarena. Bai, hori hainbestetan entzun zaiguna azken aldian mugimendu feministei, bueno, sinistu degulako arduri gabe eta beharri gabeko izakiak garela, eta autonomoak gehala, lanmerkatura iriste gehala inungo premiri gabe, eta guretzat, ba, hain justu ere, geha oso zaurgarriak, geha, interdependienteak, geha, ekodependienteak, bueno, eta beste dependentzi batzuk ere azaleratu genitzazke, baina, bueno, alegia, menpekotasuna ez dala istripuz gertatzen, eta menpekotasuna gaur egun deitzen degun hori, baino askoz gehiago ere badala naiz, eta egia dan gu zentratu genela, menpekotasuna aitortua, legalki aitortua dagoen eremu horretan. Alegia, menpekotasuna unibertsala baldin bada, bazaintzak diala derrigorrezkoak. Hori izan zen pixka bat gure abia pontua. Zer topatu genuen, bazaintza erregimen bidegabe eta diskriminatzailea. Euskal Oasiaren barruan, izugarrizko, islada egiten digun eredu bat edo zaintzaren antolaketa bat. Esaten zaio, dala eredu mediterraneoa, eta horren barruan, ba, teorialari batzuk aipatzen dute hautazko familista dala, zergatik, ba, zerbitzu sozialak, prestazio ekonomikoak, etxeko langileen kontratazioa eta familiaren arretan zentratzen dalako eredu hori, alegia, guztiz familista dan eredu bat, eta guztiz familista dan eredu horren barruan feminizatua guztiz, emakume hogea zaintzalanez arduratzen geanak nagusiki, eta familiak dira zaintzaren ardura unitateak. Familietatik pasatzen dira zaintza intensibo horiekiko hartzen ditugun erabaki guztiak. Nere amak bai erabakiko du nere amatxirekin zer egin, ez du erabakiko administrazio publikoak. Bai, adibide bat jartzeagatik. Orduan, familia da gure unitate nagusia. Badago azkeneko urteetan desfamiliarizatzeko, tendentzia bat, eta zaintzalanak nolabait esternalizatzeko, ez? Ba, zaintzaile nagusia izan dan hori familietan, emakumeak, lan batzuk esternalizatzeko autua egin dutenak. Hau beti ere aldutenek iten dute, eta eginda, merkatuaren logikan guztiz, eta informalean barkatu. Guztiz merkantilizatuak esaten degunean, da, nolabait, enpresak kontratatzen ditugulako zaintzalanetarako, bai pribatuki zein administrazio publikoan, eta hor ikusten ari geha, zenbait zerbitzu municipalizatuak zeudenak, bai, ba, ari gehala, enpresa, irabazi asmoa duten enpresen esku uzten, aipatu nitzazken batzuk, baina ez diet propaganda egingo, eta beste estrategia nagusia, da, bueno, ba, txefik ere aipatu diguna, ez, etxeko langileen kontratazioaren bidez. Kasu honetan, ba, erabat prekarizatua, invisibilizatua, eta bortizki kolpatua dan kolektibo batekin. Eskualdean guk topatu genuen gainera, zala eskualde bat zartzetasa oso altuak zezkanak, menpekotasun indize oso altua zuenak, bakardade indize ere altua zuenak, zaintzaren balio sozial oso eskaxa zeola, edo zaintzaren kontzeptzio nahiko ertxia ere, bai zaintza da, nik jaten ematea ez, orain txe iratik komentatzen ziguna, eta menpekotasunaren legeak ezartzen duen marko kontzeptual hortatik abiatzen zela kasu gehienetan. Baina topatu genuen ere, eta hau da, nolabait guretzat positiboa izan zena, bazegoela borondate politikoa hau aldatzeko. Eta hori izan da, eraman gaituna prozesu hau egitera,
noski eta beste prozesu batzuk gaur egun martxan oraindik jarraitzen duten beste prozesu batzuk martxan jartzera. Bai Hernanin, bai Usurbilen, bai Andoainen badago asmoa oraindik ere jarraitzeko lanean. Bueno, ez desakonduko gehiago erregimenean eta saiatuko naiz guk ondorioztatu genuen horretara iristen. Bai, zaintza lanen atzean dauden harreman sozial, ekonomiko, instituzional eta simboliko guztiek demokratizazio prozesu baten jarri behar genitula iruditu zitzaigun, horregatik demokratizazioarena, demokratizazioa ulertuta transizio bat bezala, bai, lan honekin eta beste batzuekin ez dugu mundu aldatuko, hori badakigu, baina uste dugu, bueno, prozesu bat egin daitekela, harreman horiek demokratizazio prozesuan jartzeko, edo harreman horiek ez izateko hain bidegabeak. Iruditzen zitzaigulako, edo iruditzen zaigulako gaur egun, eraldaketarako palanka ezinbestekoa diala. Zaintzak, alegia potentzial politikoa handia duen bai kontzeptu eta bai barne biltzen ditun, ez, harreman guztiez itzegin dezakegulako, eta ados nago, zaintza igual ez dala dana, baina zaintza gauza asko ere izan daitezke, orduan, hoien guztien inguruan itzegitera behartzen gaituelako, ez, horregatik potentzial politikoaren idea, eta bizitza duinerako, oinarri batea iruditzen zaigulako guri, ez? Alegia gure gorputza eta gure komunitatean nolabait burujabe izateko, ezinbestekoak diala zaintzak, ez? Gure bizitza eta orain danona otan dagoen osasuna mantentzeko eta kudeatzeko, berme bakarra irutze zaigulako dala zaintza. Orduan, esaten nuna, ez? Demokratizazioaren hitza aukeratu genuen, transizioaren, hau eztabaidatu genezake luze, baina hori erabaki genuen guk, eta transizioarekin lotzeko. Transizioa bi norabidetan, bat urgentia, bai larrialdi egoerei aurre egiteko, egoera oso prekarioei, kolapsatu dauden zerbitzuei irtenbidea emateko, hori linea bat izango litzake, eta beste bat, estrategikoagoa, berrikuntzak pentsatzera ekarriko gaituena, beste logika batean pentsatzera ekarriko gaituena, beste hibrido batzuetan, ez? Eta hor, hasi ginean hitz egiten, eta bihar ere aurkeztuko dizue zaintza, bizitzak erdigunean koordinadorak, ez? Logika komunitario, publiko komunitario batera, nik gaur gehitu diot kooperatiboa, iruditzen zaitelako ere, badugula zerresana, ez, kooperatibismoak hor. Orduan, hiru ezaugarri eredu horretan, bata gorputzari errotua egon behar duela, oinarria pertsonak izan behar degulako, eta zentzu horretan unibertsaltasuna eta singularidadearen ideia hori, ezin dugu eredu bakar bat danontzat pentsatu, pentsatu behar ditugu gauza asko. Bai, gutako bakoitzak dazkagulako behar eta premi oso ezberdinak. Bigarrena, tokian errotua, izan behar du gertukoa, bai, eta guri honek asko lagundu zigun, astegianean pentsatzen sistema oso haunditan, Euskal Herriko zaintza sistema nolakoa izango den, nahi sartu zait, bertigo bat ikaragarria, ez orduan, niri lagundu zian, nahi, emagineko kideoi lagundu zigun izatea eskualde batean edo herri batean ez gauza aldatu genitzaken. Eta niretzat gertutasunak eta txikitasunak ematen digu, ez lasaitasuna, baina bai, aukera gehiago ikustizkion dik. Baina ez bakarrik gertukoa izateko, ez? Tokian errotua gertukoa izan behar dulako, baizik eta gure inguru guztia kontuan hartuko dulako, ez? Gure inguru horretan, herrian, auzoan, eskualdean, dazkagun baliabide naturalei buruz hitz egitera behartuko gaitulako, dagoen komertzio txikien sareari buruz hitz egitera behartuko gaitulako, dauden kultur eragilei buruz, dagoen mugimendu sozialari buruz, bai errotua zentzu horretan, dauden hizkuntzei buruz, metatu ditugun kultura diferentei buruz. Hori guztia balioan jarriko un eredu bat izatea nahiko genukelako. Eta azkenik, publiko komunitarioa, kooperatiboarena, ez da baidatzen dugu gero nahi batze. Irutze zaitelako, eta galdera oso pertinente egiten zuen iratik ere, ez? Zer nahi dugu utzi kolektiboaren esku, ze zaintza nahi ditugu, ez, kolektibizatu,
zezaintzak dira norberarenak, zeintzuk nahi ditugu utzi, ez, nik horrei jarraiki, zeintzuk nahi ditugu utzi komunitatearen esku, bai, zeintzuk nahi ditugu utzi administrazio publikoaren esku, nahi dugu zerbait utzi merkatuaren esku, edo kooperatiba batzuen esku, ez ditugu nahi, bai, hori guztia eztabaidatzeko edo ze merkatu, bai, bueno, hori ja beste gai bateako. Baina, bueno, bai, iruditzen zaigula, erabakiak hartu behar diala, tokian, politika publikoak diseinatu behar diala, ausartak dudik gabe, eta horretarako, ezinbestekoa dela, ba nolabait komunitate zabal hori osatzen dugun, ba, subjektu instituzional, politiko, sozial, ekonomiko guztiak kontuan hartzea. Alegia, da eredu bat, nun komunitateak erabakiak har ditzaken, bai, baliabide eta bitarteko publikoekin, ez? Bueno, hori luze eztabaidatu beharreko zerbait da, gaur dakagu tarte bat, bihar ere gehiago egongo dira, baina, bueno, uste norabidean, ba, neri behintzat sugerentea ite zait. Guk ekintzarako, bueno, diagnostikoa egiteaz gain, ekintzarako proposamen batzuk garatu genitun, ba, orain egiten nun marko horretatik abiatuta, eta urgenteki eta estrategikoki lan egiteko, hiru bloke bezala definitu genitun, hiru egiteko, bai, definitu genitun. Bueno, batazan, zaintzalanak sozialki eta politikoki aitortzea, norabide horretan proposamenak izan zian, ba, egiturak sortzea, sensibilizazioa, sozializazioa, guk, bai, landu degun diskurso horren inguruan. Bestea izan zan, bigarrena, zaintzalanak modu justuan banatzea, eta hemen interpelazio zuzena administrazio publikoari eta gizonei. Osa, uste, oraindik ez degula, ez dakigula, nolan tolatu ditzakegun zaintzalanak modu justuago batean, gizonek ez duelako zaintzen, bai? Edo oso gutxi, proportzioan. Orduan, karo, ez dakigu zer dan sostengarria eta zerrez, biztanleriaren 140-ak ez duelako ardurarik hartu oraindik horrekiko, ez orduan zentzu horretan uste dugu erantzunkidetasunaren ideia hori asko garatzeko dakagula, maskulinidadea, bueno, eta bar. Eta azkenekoa, zaintzaileen bizi eta lan baldintzak duintzea, guretzat hau, puntu hau da, oso modu urgentean landu beharrekoa, egoera bidegabe, bueno, izugarriak dazkagu, bortizkeria atrabesatzeun gurutzatzen dune kolektibo ez ari gea, eta hemen iruitze zaigu, ba, ardura individual eta kolektibo oso handia dakagula. Individuala esatet, gure baserri eta etxe askotan etxeko langile bat dakagulako, eta askotan ez dakigu ez da ze baldintzetan dauden, eta uste hori atenditu beharrekoa dala, eta kolektiboki ere, ba, gure herrian nahi gehalako neosklabutza sistema bat aspalditik sostengatzen, eta horrekiko, ba, uste dut, bueno, baldaketa irmuak behar ditugula. Horrutziko dut, bueno, interbentzioa, eta geho, ba, nahi ba ez du, galderak egin, bale? Mila esker. Ba, eskerrik asko Miren, eta eskerrik asko iruei bihotz-bihotzez, eta, bueno, esan, ja, galdera dexente sartzen hasi direla, ba, esan bezala, mamia duelako mai gainean utzi diguzuen guztiak. Lehen galderak, bueno, ba, alde batetik, bueno, elkartuko ditut batzuk zerikusia daukatelako, eta gero pixkat zuen hiruon artean, agian batzuk, begia da orain, adibidez, etxeko langileen inguruan berezik hitz egingo dudala, baina uste dut hirurek badaukazuela zer esan, eta gainera denbora daukagula hitz egiteko, horri ere bai, tartea eskaini nahi genion, elkarren arteko eztabaidari eta ideien elkartrukeari. Galdetzen dute alde batetik, zer egin genezaken interna lan hori ezabatzeko, ez? Esklabutzaz hitz egiten dute hemen galderetan. Diote, Europako herrialde batzuetan 8 orduko lana egiten dutela soldata normalarekin, eta horrela, 24 ordutan, 3 emakume txandatu beharko luketela 24 orduak egiteko. Zer egin daiteken Euskal Herrian?
desde el mismo sentido, ¿no? Y nos comentaban también que, bueno, que gracias por las jornadas, ¿no? Yo creo que es importante hablar de este tipo de temas, erradicar el trabajo de interna en los servicios de cuidado y de hogar, ¿no? Y respondiendo un poco a esta primera pregunta también, tiene que ser el tema central de la agenda feminista en Euskal Herria. Son mujeres... emakume migranteak dira, eta beren eskubideak urratuak dituzte, eskubide oinarrizkoak arreta sistema honekin, adineko zaintzarekin. Etxeko langileen inguruan zentratuta eta bereziki lan interno horren inguruan. Por la pregunta. Nos viene genial porque es algo que... Bai, eskerrik asko galderarengatik. Ia esan, galdera bikaina aspaldidanik gabiltzalako. Cuando en las jornadas feministas de Durango dijimos que... Durangoko jardunaldi feministetan hitz egin genuen erregimen hura abolitzeko beharraz eta internoen erregimenaz hitz egiten genuen 21. mendeko neoesklabutza balitz bezala. Horrekin konparatzen genuen eta uste dut denok sentitzen garela interpelatuta. Honi dagokionez, gizarte honetan zaintzak planteatuta dauden moduan, eta ikusita bestelako zaintza mekanismorik ez dagoela, gabezia bat dagoela, pertsona askok, familia askok, internoa kontratatzen dituzte zaintza beharrak asetzeko, zaintza intentsiboetako beharrak asetzeko. Beraz, horrek erresistentziak sortzen ditu, askok argudiatu egiten dute horrelako zaintza, eta askok ere planteatzen dute barne erregimena ere abolitzea. Interesgarria iruditzen zaigu, beraz hori, eta baita ere pentsatzea egoera honetan ez epe hain labur batean, baizik eta epe zabalago batekin, eta interesgarria da, edo izan daiteke txandaka lan egitea, adibidez, beste sektoreetan lan egiten den bezala, sektore askotan gauez lan egiteak edo txandaka lan egiteak besterako soldata batzuk ekartzen dituelako, gehiago ordaintzen da. Internoen kasuan, Espainian indarrean dagoen araudiaren arabera, gaueko txandak ez daude araututa. Lan handia egiten da, txanda horietan, askotan internoak iristen dira gure aholkularitza zentroetara, guk egiten ditugun tailerretara eta esaten digute aizu hiru hilabete dara matzat lo egin gabe, eta orain azkenik lortu medikura joatea, ez dugulako hitz egin, osasunerako sarbideaz, amatasunaz, nork bere burua zaintzeko eskubideaz eta abretaz, eta kasu horietan medikuak esaten diete baina ezin dizut errezetatu ibuprofeno gehiago 8 ordu egin behar dituzu gauero. Eta horrexigatik garrantzitsua da arauketa hori lantzea, hor indarra egitea, baina honek azken batean nolabait birsortu egiten du zaintzaren privatizazioaren logika, individualizazioaren eta feminizazioaren logika. Honek eragiten baitu merkantilizazio bat mantentzea. Norbaitek ordain baldin badezake langile bat etortzea 8 orduko txandatan, kontuan izan da gainera familia guztiek ez dutela hori egiteko aukera izango, zer gertatuko da hori egiteko aukera ez dutenekin. Zer gertatzen da zaintzak salgai bat direla, zaintzeterako sarbia duena salbatuko dela eta besteak ez? Zertan geratzen gara, nora iritsiko gara, beraz, irtenbidea bere alakoa izan daiteke eta horrela proposatu daiteke, baina dirua duten familiak egin ahal izango dute, baina baita ere borondatea dutenek, beste askok ez dutelako arazo ekonomikorik horrelako neurri bat hartzeko, baina ez dute hori egin nahi. Beraz, horrekin batera planteatu beharko dugu zaintzen egitura publiko baten beharra. Eta... uste dut bi urte direla agerraldia egin genuenetik Eusko Legebiltzarrean, eta horre hitz egiten zen Europako iparraldeko herrialdeetan, bazituzela eguneko zentroak, eskolak eta pertsonen kontratazioari esker jardunaldian murriztu egiten zen aurrekontu publikoa zagolako, politika publikoak zaudelako. Eta horri esker, desprivatizatu egiten ziren zaintzak, beharrak etxeetatik ateratzen ziren eta eremu komunera eramaten ziren administrazioetara,
pertsonen inguruko egituretara, auzoetara eta barretara. Hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Eta gainera, internoen erregimena abolitzeak esan nahi du deskolonizatzea, esan nahi du zaintzen ideia hori behar duen zehaztasunez jorratzea. Lehen ere aipatu baitute, askotan orokorkerietan sartzen garelako zaintzetaz hitz egitean, gauza batzuk zaintzatzat jotzen ditugu, baina ez dira zaintza privilegioak baizik, pertsona asko gauza asko egiteko aukera izan dezakete, baina hori kontratatuz, hirugarren bideratuz, modu merke eta malgu batean kudeatzen dute, eta horretan diharduten langileek, emakumeek ez dute beste aukerarik. Hori delako Europan, Espainian, emakume etorkin askorentzako laneko nitxo bakarra. Beraz, erronka handiak ditugu. Internoen erregimena abolitzea lehentasun bat izan beharko litzateke, mugimendu feministarentzat, eta egia da ez dela izan lehentasun bat. Eta mugimendu feministan orain pluralean hitz egiten dugu, ere feminismo ez. Eta urrats handiak eman dira zentzu honetan. Baina zergatik ez dugu eman lehentasuna etxeko lan hauei? Zergatik ez dugu izan gure agendaren lehen lerroetan? Egia da aurrera pausoak ematen ari direla, baina Karolek berak esan bezala asko dago egiteko oraindik eta pres gaude egiteko gainera. Galdera dexente daude, baina eman. Ez, bat egiten Etxefik esaten duen horrekin, nire ustez egin dezakegun lehenengo gauza da ez kontratatzea inor erregimen internoan. Hori egin dezakegun da gure esku dagoen lehenengo gauza. Ze Txefik esan duen bezala, migratzen duten arrazializatutako emakume asko etzaie beste aukerari gelditzen lan hori hartzea baino. Orduan guk hori ez badiego eskaintze, osea hemen eskaintzarik ez balego, beste baldintza batzuk ere izango genituzke. Orduan, gure etxetan ari gea kontratatzen, orduan hori lehenbiziko gauza ez kontratatu. Ze oso paradoxikoa da, baina diru gehien dakaen familia horiek dia baldintza txarrenetan kontratatzen dituztenak askotan, gaur egun oraindik etxeko langile bat izatea etxean badalako estatusa nolabait ematen dune zerbait ez, eta da zaharrak berri neskametzaren bai, 1940, 1950 hemen zeon eredu hortatik, euskaldun asko, juntzian baserritik hirigunetara, gure herri txikietatik Parisera eta beste hiriburu, bai, eta hori guztia, bai, bazan nolabait estatusa emate zizun zerbait, oraindik zarautzen ikusten dira batzuk zeakin, ez, uniformearekin inkluso. Ordun paradoxikoa da, baina familia zeanak, diru gehien dakaenak, dira baldintza txarrenetan kontratatzen dituztenak. Eta nik, gehitzeagatik besterik gabe da, erantzunkidetasunarena, uste dut, dala zerbait landu behar deguna asko. Familia askotan, bai bikote heteroseksual baten gatazkak gutxitzeko, edo familian artean dauden harremanak ez gatazka ez bilakatzeko, erabakitzen da norbait kontratatzea. Bai? Eta orduan da, esatezu jaia, itzegin zure bikotearekin, itzegin zure gizonarekin, itzegin zure anaiekin, ze igual, behar dezune langileak egingo ditu 8 ordu eta jasta, gauak banatzen baditugu, edo dena dalakoa, bai, negoziazio hori inin berda, emakumeok ahaldundu behar dugu hori egiteko, noski ze gure gain gelditzen da, baina gizonek ere aurrera pauso bat eman behar duela iritsi zait. Bai, horbeste ekarpen bat da adibidez Silvia Carrizok egiten ziguna ere, ez? Beste berehalako erantzun bezala izan daitekeela gaueko lanaren, ez? Aitortza hori egitea, no? Que comenta Silvia que igual tenemos que empezar también esa fase de la transición, ¿no? Por medidas urgentes, pues reconociendo el trabajo nocturno, ¿no? Que es algo que no se hace. Galdera zehatz batzuk egingo dizkizuet, heldu zaizkigu bata, eta aprobetsatuko dut, bata Iratirentzako eta bestea Mirenentzako. Iratirentzako galdera. Jakin nahiko nuke, eta era orokorrago batean gurasoek egiten dituzten eguneroko zaintzak
non kokatzen diren aipatutako eskala eta sare horietan. Ama eta gurasoak egunerokotasunean zaintzara dedikatzen dira inolako errekonozimendu sozialik gabe, batez ere alaba, semeen bizitza sostengatzean egiten den lanari buruz ariko nintzateke. Hori Iratiri egiten zaion galdera zehatza eta Mireni beste zehatz bat ere bai, Donostitik. Zaintza kooperatiba sortu zen, zuen lanaren ondorioz, baldakizu nola dagoen antolatuta kooperatiba hau, zein zaintza ematen ari diren eta nola funtzionatzen duten. Beraz, hasteko Irati nahi baduzu erantzun eta gero Mireni emango diot hitza. Ados. Vale, ni lehenik eta behin gainera eske atzo galdetu zidaten ea hartu eman, ez, zirkuito horietan nola kokatzen ziren hartu eman zirkuitoak etxeetan, eta nik esaten nun etxeak ez dira hartu eman zirkuitoak, ez dira reziprozitate zirkuito bat, osea esplotazio zirkuito bat dira, eskala batzu dituztelako eta kultura hegemoniko batetik heredatzen direlako. Hori hasteko. Ordun, lehenengo gauza beti hitz egiten dena zirkuitoak ezartzerako garaian adostasuna da eta negoziazio kolektiboa. Hori alde batetik. Orduan, bizibilizatu alizateko, lehenengo erronka hortan datza. Zenik ematen nituenean, adibidez, emaginekin ematen nituenean tailerrak sindikatuan laben, horietako askok esaten zidaten, edo aitortu egiten zuten, beraiek aurreko greba orokorretan zaintza grebak egin alizateko aurreko egunean taperrak prestatzen zituztela, ez? Horre egon alizateko, beraz, aurre ikusi egiten zituzten zaintza horiek. Orduan, azkenean, hor beste behin ere, sujetu privilegiatu horiek sostengatu alizateko eta gatazka, etxe barruko gatazkak ekiditeko egiten diren gauzak dira. Hori, externalizazioarekin gertatzen den bezala, ez? Zaintzak marroi badira, guazen hau konpontzea bestera batetara. Eta hor, sujetu privilegiatu ez hitz egiten ari garenean ez ditugu bakarrik izonak kokatu behar, baita ere, kokatu baretugu seme alabak. Eta hori oso garrantzitsua da. Zegero, askotan, mugimendu sozialetan eta eraldaketa sozialean dabiltzan seme alabak dira etxean, beraien privilegioak aldarrikatu egiten dituztenak, eta ez dutenak inondik inora laguntzen, ez dakitenak zenbateko argifaktura egon den, ez dakatenak inongo arazorik hori ez kudeatzean, ez? Hori betiko distorsio ideologiko hori, ez? Bueno, hori alde batetik. Ordun, nik hitz egingo nuke lehenik eta behin analfabetismo domestikoa landu egin behar dela, politizatu egin behar dela eta hasi behar dela lantzen puntu horretatikan. Eta gero, zaintzakatei eta ari garenean eskala eta zitze egiten, kontuan hartu behar dugu ere, gaur egun kontziliazioa edo delako kontziliazioa kudeatu egiten dela ardura batzuk desplazatuz espazio informalera eta batez ere aitona monengan kokatuz. Orduan, gaur egun bakarrik gelditzen dira bi erregimen, ez, zaintzarako erregimenak. Galde batetik handira sujetuak emakumezkoak, eta gehienetan ama horiek gainera ditzen direla generazioen sandwich, zaindu egiten dituztela gainetik handauden zaintzak eta azpitik handauden zaintzak kudeatu behar dituztenak, eta gero beste alde batetik handago beste erregimen bat direla aitonamonak. Aitonamonak dira kontziliazioari begirako beste espazio oso handi bat, eta erabiltzen dira baliabide moduan. Ze media dira estatu espainiarrean, noski, baino media dira 6 ordu eta erdi. Bilobak zaintzen, 6 ordu eta erdi, ekartzen duena da gehiago hurbiltzen dela lan jardunaldi batera, noizbenka apetaz egiten den zerbait izatea baino. Orduan, nire ustetan zaintza zirkuito hori ez hitz egiten denean eta politizatzen deneaz, arazoa da sortu bar direla espazio, berdinen arteko espazio batzuk hortaz hitz egin alizateko eta politizatu alizateko eta estrategia batzuk egon alizateko. Hau da, bakardadetik eskudeatzeko gauzaiek. Eta horretarako behar dira kafetegiak, behar dira eztabaidak, behar dira konfiantzazko eta epaituak ez izateko espazioak, benetan gertatzen dena esateko eta ez entzun nahi duguna esateko, ez? Eta segurtasun espazioak. Zintzoki hitz egin alizateko, zenik planteatzen ditudanean, zaharalduntze tailerretan, gure beraien seme alabetatik emantzipatzea eta greba orokorrak planteatzea seme alabei eta esatea zure bilobak zainduko ditu beste norbaitek, edo sindikatu zaitez, arazoak baldin badituzu, baina ez ipinen ere gain ardura hori, hori planteatzen denean, gehienetan ikaragarrizko ezinegonak sortzen direlako. Eta nik sostengatzen telefono dei bat, pertsona batena, negarrez esaten komo me haces esto a mi. Ez? Nola egiten didazu auneri, baina nola zumba egingo dezula, eta nor lagunduko dit neri, ez? Eta hori sostengatu alizan da, ondoan zaudelako beste emakume batzuk,
amonak ziren akera berean, eta hor zeudenak hori sostengatzen. Orduan politizatu alizateko eta polemizatu alizateko eta estrategia alternatiboak egoteko ezinbestean behar ditugu berdinen arteko sareak. Eta hori izango litzateke pixkat, ez dakiten antzun duten. Bai, mila esker irati eta Miren. Bueno, Maitelanei buruz ustete ari dala. Egia da Maitelan etzala sortu gure lanaren ondorioz, baizik eta aurretik ere abiatu zuten prozesu hau bueno, bereziki, bueno, eskualdean. Eta hasiera, bueno, momentu batzutan izan genuen, bueno, ikara edo esaten jo, nola uztartu bi prozesuak eta bar, bueno, ez dakit gauzak nola gertatu zian, baina azkenean, bueno, lortu genuen, ez, elkarre uztartzea eta bueno, nolabait, bueno, babestea pixka bat, ez, batzuk eta besteok egin genuna. Maitelan eratu zan, egia da uste eta urtengo txailean ja definitiboki. Zaintza kooperatiba integral bat da, integrala zentzu batean, bai, biltzen dituelako langileak, bazkide kolaboratzaileak eta bazkide, bueno, nolabait hori jasotzen dutenak, bai, onuradunak, barkatu ez bazkide. Bazkide kolaboratzaileak, langileak eta onuradunak. Orduan ez da bakarrik langilez osatutako kooperatiba bat. Eta egun nola da hon? Ba, zailtasunez betia. Bueno, lehenengoa, ba, noski kooperatiba sozial bat da, eta lehen etxi nahi dana da, ba, baldintza duinetan lan egitea, zalantzari gabe. Orduan, bueno, ba, oso zaila izaten nahi da, jendeak kontratatzea zerbitzu hori, nolabait estipulatu dan, prezio duin xamar baten. Duin xamarra, ba, dia, 16 ordu terdi, 16 euro terdi barkatu ordua. Bai, gaur egun, bueno, edozein internari galdetzen bai duzu zenbat kobratzen duen ordua, bueno, gutako inorrek ez genuke lan hori onartuko inondik inora, bai? Bueno, bizigea Gipuzkoan, badakigu segun zerritan, bueno, ni bizi naiz Gipuzkoan, Maitelanekoak ere Gipuzkoarrak dira barkatu, baina badakigu ere, ez, herrialdeak, bueno, baditula, ez? Bueno, pues behar zea batzuk, osea, ekonomikoki izan behar duzu solventeago, igual beste toki batzuekin alderatuta. Eta orduan, bueno, prezio horretan kontratazioa da oso baxua. Orduan, karo, hor, erronka zein da, pues asko, batetik aldatu behar degulako, ba, gure zaintzaren kontzeptzio, irudi, ze balio ematen zaion, bai, eta bar, eta bar. Ikusi behar dugu, bueno, injustu ere, ba, nola nahi ditugun soluzionatu, zaintza premi batzuk, eta administrazio publikoak hor zer egin dezaken. Orduan, bueno, nik uste dut behar degula, herritarron arteko, ba, eztabaida eta aldaketa esanguratsuak, baina baita administrazio publikoaren aldetik ere apostuak eotea, ez, ba, horrelako egitasmoak bultzatzeko. Ze, bueno, azkenean, bos, adibidez, ez, balorazio, oza, pliego batzuetan aurrekontuari eskaintzen zaion bueno, ba, puntuazioa da ikaragarria. Eta karo, ba, enpresa bat edo Maitelanen arteko leia batean, ba, ziurrenik irabazi asmoa dune enpresa horrek edo enpresa handiago batek irabaziko du kriterio ekonomikoak bakarrik edo bereziki aztertzen baditugu, ez, orduan, bueno, uste dut administrazio publikoan klausula sozial, berdintasun klausularen ikuspegi hori asko landu behar dela, horrelako egitasmoak sustatu zalantzari gabe, eta gero herritarrekin ba, sentsibilizazio lan handia egin, ez degulako zalantzan jartzen kotxea tailerrera eramaten degunean ordua 45 eurotik gora kobratzen digutenean. Bai, hori pagatzen dugu, baina etxeko langile bat kontratatzean 16 euro ordaintzea bat zaigu burutik pasatzen, ez? Orduan, bueno, hor erronka asko daude, baina bueno, onena izango da, ba, behaiek entzutia. Bai,
Egia da, jo, komentario asko ere datozela, ez? Hitz egiten duzuen momentuan, eta hain zuzen, bat egiten du, ba, pixkat, Maitelanen inguruan hitz egiten egon zarenean, ez? Ba, zetorren hausnarketa bat, eta hain zuzen, planteatzen zuen, ez? Hor dagoela, familietatik, kanpora, ez? Politika publikoetatik, instituzioetatik, eta zaintza komunitariotik hartu beharreko ardura. Eta zentzu horretan, orain galdera orokor bat, hola, txapel handi bat jarriko dizuet, ba horrela pixkat bertso librean nik uste dut aukera emango dizuela, ba nahi duzuen gaietan sakontzeko hiru hoi eta gero sartuko gara berriz ere igual galdera zehatze eta zehatzegoetara. Galdetzen zuten, ez? Gizon eta emakumeok aldatu beharreko jarrerez ari garela, baina behar den eraldaketa horretan nolako pisua har dezakete neurri estrukturalak? Ez, instituzioek zer egin beharko lukete, legeetan aldaketarik beharko genuke, proposamen zehatzik daukazu honen inguruan. Zai, nahi baldin baduzu agian hitz egin dugun orden berean, Txefiri ematen diot lehenik hitza, gero Irati eta gero Mireni. Horrela, bertso librean, baina zu lehenengoa, Txefi. Libre, pero tu primera, Txefi. Bueno, aprovechatuko dut nire, bertso bueno. Libre, una cosa que no he nombrado, igual hemos estado ahí pasando. Badago zerbait izendatua zudana, eta da atzerritartasun legea. Espainiar estatuaren atzerritartasun legearen arabera, hiru urte behar dira pertsona migratuek haien egoera erregularizatu alitzateko. Sustraitze sozialaren figuraren bidez, eta askotan 8-10 urte behar izaten dira. Gure lankide asko urte gehiago behar izaten dituzte, eta badira zaurgarritasun zirkuitoak azken batean. Eta hitzegin dugu gune kooperatiboak, kooperatibak berak sortzeaz, baina egoera administratibo irregularrean dauden pertsonen kasuan, pentsatu beharko genuke administrazioetatik, euskal administrazioko mailetatik zer egin daitekeen emakume hauentzako eta pertsona hauentzako aukerak sortu alizateko, desberdintasun egoera batean daudelako, eta agian bermatu beharko delako horrelako prozesuetan parte hartzeko aukera. Baita ere, pentsatu beharko dugu zer egin daiteke euskal administrazioetatik lan baldintzako betzeko, bizitza baldintzako betzeko pertsona hauentzat. Eta horrekin lotuta, noski, izendatzeaz egin dugu, detektatzeaz, eta horretarako abiapuntuko diagnostikoa oso garrantzitsua da. Eta iruditzen zait, erakunde askotatik lanean ari direla, pixka bat haien burua astintzeko, modu integralago batean heltzeko arazoari, baina arauak beraie, protokoloak eta erakundetasunaren gailuek beraiek birsortu egiten dituzte, eta erantzuleak dira, indarkeriaren desberdintasunaren erantzule dira. Beraz, ariketa politiko hori egitea ere oso garrantzitsua da. Eta noski, hartzen diren neurriekin koherenteak izatea. Hor jarriko nukenik arreta. Irati. Irati? Nago, menago, pentsatzen nahi naiz. A ber, ni komendatuko neuke, hola, pedante pixka bajarrita, baina Maria Jesús Izquierdo, dauka artikulu oso on bat, 2003koa, naizela gogoratzen hori izenaz, baina pasako dizuet, hola, ez dakik gero e-mail bat bidaliko dizuten jendeari, edo, bueno. Eta berak hitz egiten du, estatuak eta zaintzaren, bueno, de estatua eta zaintzen inguruko harremanaz. Eta hitz egiten du, iparraldeko estatu ongizat estatuez, esaten du direla estados perfeccionistas, porque pautan en nombre del cuidado y del bienestar gran parte de las interacciones sociales. Eta hitz egiten du zaintzaren bea aurpegiaz, dela zaintzaren autoritateaz eta zaintzaren kontrol sozialaz. Zergatik esaten dut hau? Silvio Federici, dauka beste esaldi oso polit bat, esaten duna dela la alienación radical de los cuidados. Eta niretzako, horren inguruko hausnarketa bat ere egon beharko luke. Ze batzuetan, zaintza erdigunean ipini nahi izategatik, zaintza protokolizatzen dugu, eta paradogikoki sortzen duguna ez dira zaintzak. Dira, bueno, atenditzeko eredu batzuk, eta oso ondo daude. Baina niretzako planteamendua izan behar du. Edo nik behintzat
garatzen saiatzen ari naizen estrategia kolektiboki noski, zen ibakarrik ez dute zer egingo, da, nola egin dezakegu, ditugun eredu tradizionalak, erresidentzia geriatrikoenak, eta etxeko zaintza intentsibo horienak langileekin, eta bar, ustutzeko. Nola egin ditzazkegu sortzeko herri batzuk, zaintzak erdigunean dituenak, ekipamendu publiko baten bidez, ere eta ekipamendu komunitario baten bidez, nola egin dezakegu trantzizio hori poliki-poliki sortzeko. Ze askotan, gertatzen diren gauzetako bat da, adibidez, pertsona bat bakarrik bizi da etxean, eta beldurragatik egiten duguna da hori, edo norbait sartu, ordu batzuk egotera, edo bakarrik utzi, edo dena delakoa. Eta pertsona horrek agian behar duena da jendartea, da gizartea, da mugimendu sozialak, da saretualizatea, da politizatzea bere lan baldintzak. Esatea, ostras, pues orain hitz egin barren dere seksualidadea, eta hitz egin barren berdinen artean, horretaz. Ze, askotan, perbertitu egiten dira gauzak, eta nire ustez, benetan, jendarteari erantzuteko mugimendu sozialak, parte hartze sozialak, jendarte gehiago behar dugu, ez dugu behar ez teknofilia, ze batutan esaten dugu, ez, jarriko ditugu laser batzuk, eta Skypearen, ez, horlako gozitan zentratzen gara, eta beste batzutan ere, instituzionalizazio gehiegi begiratzen dugu. Eta niretzako horrek baduka beste atxikabe sentsazio bat, ze politika gintza, las cosas de palazio bande espazio, eta oso zaila da batzutan hori aldatzea, orduan zer dago gure esku. Zeintzuk dira erdibideko alternatibariek, guk bat ditugu baliabideak, badaukagu sare soziala, badaukagu horretan ere bai asko egiteke, gure esku, ez? Orduan ez dezagun itxaron bakarrik estatuak erantzun kolektibo horiek ematera. Orduan hori besterik ez. Ez dakit erantzun duten, baina bueno, pasako dizuet testua. Maria Jesús Izquierdo delako la leche. Ni ez. Ni eskerrirati. Bueno, nik esango nuke dazkagula batetik Espainiako lege batzuk, bai eta bueno, ba nolabait bueno, EAN eta Nafarroan ba bere ondorioak dazkaenak, muga asko jartzen dituztenak eta injustu ere zaintzan tolaketa eredu hau, bai gaur egun dakagun hori sustatzen dutenak, bai. Nik aipatuko nituzke ba bueno, atzerritartasun legea zalantzarik gabe, menpekotasun legea, izan zala bere garaian, ba bueno, aurrera pausu bat, baina ez da ez guztiz garatu, ez nolabait hasiera batean proposatze izan norabidean garatu, bai, ba ikuspegia zalako zerbitzuetan, bai, atentzio zerbitzuetan, eta hor bat egiten dut iratik esaten dunakin, ez, baina, bueno, atentzio zerbitzu horietan zentratu bertzalako, eta azkenean zentratu da prestazio ekonomikoen eskaintzan, bai, arazo badakazu, bueno, ordainduko izugu, familian baldimazu ordainduko izugu, arazo badako, bueno, emango izugu diru pixka bat norbait kontratatzeko, bai, hor prestazioen zea hortan jauzi da nola bait, orduan, bueno, horrek muga asko jartzen ditu, bai menpekotasunaren kontzeptzioan, eta baita gerora ere, garatu daitezken zerbitzuetan, eta hemen, EAE nahi justu ere, ba, gizarte zerbitzuen lege horrek, bai, bueno, beste kide batzuk asko zobeto hitz egingo dute hontaz, baina, bueno, ba, hori dago nahiko zaharkitua, eta oso, bueno, nolabait oso modu asistentzialean planteatuta, ez, eta ez, bueno, bai, atxe bilduko beste kide batzuk ere sustatzen, bueno, edo, behin da berriz aipatzen duten ikuspegi relazionalago batetik, ez, eta, bueno, iratik pixkal komentatzen dune hildo horretatik. Orduan, bueno, nik leheno komentatu, orduan, horiek dazkagu, bai, ba, muga nagusi gisa, baina egia da, gero gauza asko egin daitezkela herrietan, eta ni horregatik jarraitzen dut, oza, berriz ere nijoa herri txikietara edo auzoetara, ez, eta uste etor, garatu daitezkela, bueno, egitasmo asko, adibide bada, ba, hain justu ere, oain dela urte bete, konfinamenduan bete-betean, ba, bueno, martxan jarri ziren zaintza sareak. Eta hor, bazeuden, bueno, aldiak, bai, etzan berdina, horeretan gertatu zana, edo Zarautzen gertatu zana, horeretan administrazio publikoaren babesa izan zuen, eta hor gizarte zerbitzuak, udaleko beste zerbitzu batzuk, eta herritarrek batera, bai, lan bate egin ahal izan zuten, haiz, eta gero bakoitzaren ardura izan ezberdina. Baina didez Zarautzen, zaintza sare hori planteatu zane momentuan, ba, Txurrukaren gobernuak, ez, esan zuen,
ez, porque horiek ez dira profesionala, porque horiek ez dakigu seguruak izango dian haien interbentzioak edo ez, bueno, boikoteatu intzituen, ez? Orduan, bueno, niretzat administrazio publikoak egin dezaken gauzetako bada, babestu, hain justu ere, komunitateak momentu batzuetan planteatu ditzaken politika askatzaileagoak. Eta horiek babestea baliabidez, diruz, eta bitarteko ez, azpiegiturez, ba ustez dala egin daiteken bueno, gauza oso importante bat, zegia da, guk atzerritartasun legea ezin dugu aldatu hemen Donostin. Vale. Baina adibidez bai garatu dezakegu politika bat ez, enpadronatzeko jendea etxeetan. Bueno, ez bakarrik udaletxetik, gu geuk ere egin dezakegu, ez? Bueno, adibide xume bada eta txikia da, baina oraindik ez dugu egiten. Orduan, bueno, uste dut, gauza txiki pila bat egin ditzakegula norabide aldatuko luketenak, eta gero, bueno, bat egitenet iratik esan duenarekin, ezin degula pentsatu eredu batean, bakarrik administrazio publikoak ardura izango duen hortan. Zergatik, ezingo ditulako inoiz, ez orain, ez hemendiko gehi urtera, dazkagun zaintza premiak bermatu. Bai, zentzu horretan, jo, oso interesgarri etortze zaitez, eta etengabe etortze zaizkizu burura terresuenan, no? Kositas, de, osea, nondik hitz egiten ari garen eta nondik planteatzen ari garen gaur, zaintza sistema publiko komunitarioa hitz egiten ari garela, publikotasunak eta instituzioek daukaten arduratik, baina ez, jakinda muga batzu daudela, baina gero nola hori ere, ikuspuntu neoliberal eta reakzionario batetik ere bai erabiltzen den, esateko, ez, baina instituzioak ezin du dena egin, ez? Orduan, hor, ze garrantzitsua den, feminismotik eta eraldaketa sozialetik egiten den hausnarketa hori, baina ez eduki zuztea, ez? Eta nik hor daukat batzutan, kezka hori, bueno, pues nola aprobetsatzuten batzutan ere, ba, beste korri heltzeko. Bale, gai, eta galdera zehatz bi plantegatuko dizkizuet. Beste behin ere ez, berriro etxeko langileen egoeraren inguruan galdera asko datoz, ez? Uste dut, ba hori, gaur egun nola resolbitzen diren, ba etxeko lanaren bidez izaten dela askotan, eta denok mugitzen gaituen zerbait da, ez? Uste dut, gertutik ezagutzen dugun zerbait delako, eta Jolik eta Milak bi galdera planteatzen zizkiguten, ez? Alde batetik esaten zuten, askotan etxekoak diren langilek gaizki ordaindutako eta balio edo aintzatespen gutxiko lana egiten dute, nola duindu daiteke hori. Kontratatzaileak kontzientziatzeko beharra ikusten dut. Gizarte batek ezin du, edo sozietate honek bere gain gehiegi hartu du, enplegu emaile gisa duen erantzunkizuna ez onartzea. Hau da, indibiduotik ez planteatzen ari dira, como contratadoras, ¿no? Como tomamos conciencia de lo que estamos haciendo, ¿no? De alguna manera yo creo que nos está interpelando constantemente y que no es casualidad que entren muchas preguntas sobre las trabajadoras del hogar y la situación de las trabajadoras del hogar. Eta Milak ere, galdera asko ditu, baina datuen inguruan. Badakigu, zenbat pertsona dauden Euskal Herrian egoera honetan, zenbat dauden etxeko langileak zenbat diren, zein egoeretan dauden, hau da, badaukagu argazki bat, datuak daude, edo nahita ez dira datoiek bilatzen, ez? Tenemos alguna idea de cuántas trabajadoras del hogar hay, en qué situación están, cuáles son los datos. Tenemos o queriendo nos están sacando esas informaciones, esos datos. Eso por una parte, etxeko langilei dagokienean. Eta Amalan elkartetik datorrena, eta kasu honetan, bueno, nos hablan sobre la situación de las madres cuidadoras de personas con gran dependencia. O sea, son casos muy concretos, ¿no? Y ellas evidentemente ven que se estaba enfocando el trabajo o muchas de las ponencias en el cuidado a personas. Oinarritu direla adinekoen zaintza, baina badago ere beste realitate bat, badira emakume batzuk, gehienak, berrogei, hirurogei urte egoten dira beren bizitza dependentzia handia dituzten seme-alabak bakardade handian eta baliabide oso gutxirekin. Hau da, hori ere ikusgai bihurtu egoera hori.
planteamendu hauek eta bueno, pues nahi bezala hitza hartu ez dakite hasi nahiko zenukenzuk, Txefi? Lo de conocer los datos exactamente es muy muy difícil. Datuak zehazki ezagutzea zaila da. Badakigu, ehuneko berrogei inguru, etxeko langileen ehuneko berrogei inguru, ekonomia ezkutuan dabiltzala. Ekonomia horretan dabiltza, lehen esan dugun bezala, emakume migratua direlako, ez dituztelako, kontratu batera, kontratu bat lortzeko baldintzak, eta Mirenek esan bezala ere, duela markada batzuk, gertatzen zelako landa ingurunetako emakumeak etortzen zirela, edo Espainiako beste lurralde batzuetatik, industrializazioak erakarrita, eta historikoki etxeko lan horiek, enplegu horiek, ez dira aitortu lan bezala askotan ordaindu gabe egiten zituztelako. Emakumeek beraiek beraz, langileek beraiek subjektu horiek beraiek, ere ez zuten borrokatu eskubide gisa, altan egoteko eskubidea, eta bar, oroar etzelako kontsideratzen beste dozin lan bezalakoa. Hor beraz, datuak ezagutzeko orduan zailtasunak ditugu, eta duela urte pare bat guk egindako azterlanean eta egunera arte ditugun estatistikei erreparatuz gero ikus dezakegu datuak gezurtiak direla, kontratuetan ere ez direlako benetan islatzen lanorduak, erregimena, soldatak, askotan aitortzen diren soldatak, ez direlako bat etortzen benetan jasotzen denarekin. Eta bar, beraz, ekonomia feministatik esaten duguna, izebergaren punta ikusten ari gara tontor txiki bat, eta behan dagoen panorama hori ez da izaten datuek erakusten digutena, baina hobeagoa izaten. Langile dagokienez, nola landu, nola egin lanketa hau? Ba, hor, askotan eztabaidatu eta osnartu dugu honen inguruan, eta badaukagu lankide bat aholkularitza juridikoan diharduena, Liz, eta berak esaten dugu, guk ere kontratatu behar dugunen, esaten dugu baudan nire nomina, merezi du edo ez kontratu egiteak. Nik uste, Mirenek esandakoaren arira, kontratua egitearen edo ez egitearen erabakia, uste dut, azkeneko aukera izan beharko litzatekela, saiestu egin behar litzatekela. Eta bizikidetza unitateak hartu beharko erabaki bat izan beharko litzatekela aurrekontu kolektiboa, denborakor jarrita. Ez, eta adibidez, ba, norbera planteatu ezake, bueno, soldatapeko lan batean sartuko naiz. Nik kanpoan emango dituen ordu horiek ezin dituzte etxekoek hartu, ezin dituzte, ezin dira beraiek arduratu, hori guztia planteatu egin behar da. Eta kontratatzen dutenen ikuspegitik ere ikuste elkartetatik gauza asko egiten ditugula mugimendutik, baina iratik esandakoak ere zer pentsatu ematen dit, batzuetan iruditzen zait, guk egiten ditugun gauzak beste dimentsio batzuetatik egin beharko liratekeela. Autokudeatutako elkarteetatik utxune asko estaltzen ari gara, eta egiten dugu, ezin dugulako berealeko behar hori estali gabe utzi. Baina zein puntutaraino egin behar dugu hori, edo zein puntutaraino da erakundeetatik modu egiturazkoago batean egin beharreko zerbait. Eta aipatu da kontrola, mobilizazioa eta baita ere herri ekimenetik jagoletzeko behar hori. Nik azpimarratuko nuke koherentzia beharra, maila guztietan, badirudi gauza xinplea, erraza, baina zaintzeetaz hitz egiteko, hitz egin dezagun koherentziaz, hitz egin dezagun pazientziaz, gure helburua ez da errezeta magikorik eskaintzea, eta arditzagun erabaki politikoak horiek koherentziaz eta pazientziaz aplikatzen baditugu, hainbat mailatan jorratuta, kontratatzen dugunean, lankideak zer moduz dauden jakiteko orduan, horrela jokatzen badugu, horrela agian lor dezakegu aldaketa bat. Eta uste dut ere garrantzitsua dela eskatzea, laneko ikuskaritzari,
lanbideri eta osalani. Hau ere zaintzea, hiru erakunde horiek Eusko Jaurlaritzaren mailan esku hartzen dutelako, eta beraiei informazio eskadi dezaiekegu, eskatu behar diegu ere, haien jarraipen lan hori egitea, ziurtatzeko ez betetzeak dauden, ala ez, eta baldin badaude hori ez zehatzeko. Eta hori esan nahi nuen, ahaztu egin zaitu orain arte, baina garrantzitsua. Bueno, hain dela gutxi argitaratu zen ez, martxoaren 8an Emakundek egin zuen kanpainaren harira, Isabel Otxoak idatzi zuen artikulu bat, eta hain justu ere, Bizkaiko Etxeko Langileen Elkartetik egiten zaion interpelazioa Eusko Jaurlaritzari aspalditik, bueno, ez bakarrik haiek, baina bueno, behaiek argitaratu zutelako artikulua, da hori datu horiek ezagutzeko ikerketa lerroak irekitzea. Zaitasun asko daude zalantzari gabe, baina Eusko Jaurlaritzak ez baitu baliabidea jartzen, ba beste elkartetatik ez gea iritsiko egoera horretara. Eta salatzezun, ba, intzula orain dela ez dakite ze urtetan zan, zu igual oiana gogoratuko zea, iaz izan zan, egintzula kortapega bat ikerketa diferenteena, eta listo, ez, egin beharrean benetan, ba, bueno, azterketa kuantitatibo eta kualitatibo bat Etxeko Langileen egoeraren inguruan. Orduan, bueno, bada zailtasun bat, edo zein ikerlari edo gaian sakontzeko asmoa dugun ontzat, ba, bada zailtasun handi bat. Bueno, ni ez nahi sentitzen gai hitz egiteko, bueno, Amalanek proposatzen zuen horren inguruan, bueno, ez degulako aztertu bueno, gure lanean eta azkenek beste lan batzuetan, baina egia da izan genula aukera bueno, ama hoietako batekin hitz egiteko, Urnietan daka talde bat bueno, familian zaintzen duten hoietarako arnasgune bezala. Bueno, oso egitasmo interesgarria, etzalako bakarrik Gipuzkoako Aldundiak planteatzen duen sendian programaren baitan, baizik eta udaletxeak beak erabakizun, ez, propio horrelako gune bat, psikoterapia egiteko gune bat proposatzea. Bueno, utxuneak utxune eta sartu gabe, ez, horren balorazioan aukera izan genuen haietako batekin hitz egiteko, eta egia da dala egoera bat, bueno, ez deguna bizibilizatzen gehiegi, oso gatazkatsua, badaude elkarte batzuk, bueno, landexente egiten aidianak, behintzat hemen Gipuzkoan pausoka ezagutzen detenik, eta bueno, adibidez Beterri Buruntzaldean ba, presentzia du, eta laizterre ongo gehare behaiekin, baina, bueno, uste, badala erronka bat, bai, bueno, menpekotasun oso agerikoa duntene pertsona guztiekin, ba, planteatzen zaigun zailtasuna edo behintzaten niri etortze zaiten gogoeta da, zer egin dezakegun komunitatetik hori arintzeko. Ez, bueno, ni nire zeatik, nire norbanakotik. Administrazio publikoak zer egin dezaken, bueno, baliabide gehiago jarri hasteko eta behin, ez daude, osea, erresidentzia oso gutxi daude, eguneko zentro oso gutxi, gaueko zentro oso gutxi, plazak oso mugatuak dira, plaza behin hartuta uko egiten badiozu, ja ez dakitze zer itxaron zerrenda dago, bueno, da barbaridade bat, oso, bueno, guztiz privatizatua ere, bueno, hor enpresa oso potoloen izenak agertzea, eta, bueno, oso gai komplikatua iruditzen zait. Orduan, bueno, arretaz atenditu beharrekoa, eta etortzen zaiten gogo eta hori da, osea, guk zer egin dezakegu, ez, askotan esate dugu, ja, baina ze jarriko ditugu, pardelak aldatzen komunitatean, edo medikamentuak ematen, o ze maiako, ez, gaitasun edo jakintza behar dut nik, ez, komunitateko kide bezala horrelako zerbaiten aurrean, erantzun txukun bat emateko. Eta esatet, ja, baina ama horiek edo guraso horiek bidean ikasi due, eta gaitasun horiek garatu behar izan dituzte ala beharrez. Nik ez nekizien pardelak aldatzen, ere ama txiri aldatu behar izan izkion arte.
bueno, pues hori dana bezala ere ikasitea eta initea, ez? Orduan, baina bueno, korapilo asko daude eta kolektibo horrekin bai lan handia da kaoiteko. Aprobetxatuko dut hemen nabilela oso, osea, denboraz geratzen zaigu 5 minututxo amaitzeko. Bai eskatu nahiko nizueke zeo zer esateko gogoarekin geratu baldin bazarete hirurak laburtxo bada ere hitz pare bat bota izateko. Bereziki irati ez zaitugunez ikusten ez dizu gorritza ematen, baina hori arin batean ideiagako bat nahi baduzu egota izteko eta nik ja hartuko dut azken hitza. Bai, gertz eta gehiago sentitzen detan ez dugu. Dago, nadago. Nere buru entzuten dut beste behin. Nik bakarrik gauza bat komentatu nahi dut. Bueno, hitz egiten dugunean... Ai, ama, bueno, berdin da, entzuten dut nere buru, baina zietu gondiz ezaten. Pertsona helduen eskubidez ere hitz egin behar da. Ze pentsatzen dugunean askotan, erresidentzia geriatrikoetan, gaudeten gabean sujetu moduan ipintzen, bueno, ipintzen ditugu langileak eta oso interesgarria eta garrantzitsua iruditzen zait, baina nik justo beste aldea lantzen ari naizen ez, askotan iruditzen zait eskubideen arteko talka bat dagoela. Eta bai, oso gogorra da pertsona batek bertan lan egitea, baina ez dezagun ahaztu, pertsona helduek ez daukatela eskubiderik erabakitzeko ea bertan egon duten ala ez askotan. Ez dietelako beste alternatiba bat ematen, norabide bakarreko zerbait delako. Eta adibide bat ipintze aldera, pertsona helduen eskubiden inguruko eztabaida asko landu delako, pila bat material dago, eta horrez naiz luzatuko, baina bai esan nahiko nuke. Neretzako, oraintxe bertan Euskal Herrian, mai gainean jarri behar den eskubide bat, dela kultura eskubidea. Pertsona helduek eskubidea daukate, edozein, bizitzako fasetan egonda ere, bereien kulturarekiko harreman eta egoera berdinean egotea. Horrek zer esan nahi du, euskeraz zainduak izateko eskubidea izan behar dutela, elikadurari dagokionan ere bai, bere garaian zuten gustuak edo berdinak, Santo Tomas baldin bat, txistorra bat jamar baldin bat du, jandezala txistorra bat, eta ez eskubide, eta ez zaintzaren eta den izenean horrelako gauzak debekatzen egon behar izatea. Zer, adibidez, Frantziako toki askotan ardo baso bat ematen da, eta ez dira denak ordu berdinean, esnatzen, ezakize, samaika mila gauza daude, baina batez ere netzako hizkuntza eskubidea Euskal Herrian guzti zukatua dagoen zerbait da, eta politizatu behar da, eta aztabaidatu behar da kultura eskubidearen inguruan. Eskerrik asko Irati, ondo baderitzu zue orduan, denboran dena ondo egiteko hemen itxiko nuke, bai, heldu nahiko nieke gaur gako asko utzi dizkiguzuelako mai gainean eta relatore lan txikitxo bat egitea eskatu didate. Txefik azten zuen bere hitzartzea esaten zaintzak ikustarazten ditugula ez daudenean, ez? Falta hor sumatzen dugula eta hor hartzen garela zertaz ari garen. Bueno, gaur utxune hori ez baino, utxune horiek betetzen dituzten hori ez hitz egin dugu. Bereziki etxeko langileen inguruan hitz egiten egon gara, izendatze aktu politiko bat delako, hori ere bai esan digu Txefik. Ze bizitzez eta ze bizi kalitatez hitz egiten ari gara. Hori guztia gure buruei galdetu eta bereziki horri nola erantzuten diogun ikusten saiatu gara. Behar ditugulako jendarteak, Txefik esaten zuen bezala, sociedades que estén capaces de estar a la altura de la petición de lo que la ciudadanía necesita para ese buen vivir, ¿es? Iratik, teoria hori praktikara eta praktika konkretuetara eramaten lagundu digu eta tresna batzuk oparitu dizkigu, tartean zaintza eskalarena, eta hor, ohartu gara, bai, zaintzak ez direla guztia, baina zaintzak ere asko direla. Eta zaintza mota eta zaintza eskala maila ezberdin asko daudela. Kopresentziatik hasi eta zaintza intensibo edo globaletaraino badaukagu. Zertaz hitz egin badaukagu zer politizatu eta hor norbanako, jendarte, kolektibo eta instituzio bezala esateko asko eta egiteko askoz gehiago daukagu. Atenditzea ez delako zaintzea eta hor ere ikuspuntua jartzea
ezinbestekoa da. Zeren gogoratu behar dugu zaintzeko, baina baita ez zaintzeko erabakitzeeko eskubidea daukagula. Eta Mirenekin amaitu dugu lokalean, ez? Gune txiki batean, baina ez horregatik garrantzitsua ez den batean ikuspuntua jarriz. Zaintza eta inguru giroaren inguruan, ba eztabaida bat abiatu zuten lau helburu handi buruan, eta hortik gako ezberdin asko ekarri dizkigu, fikzio batzuk apurtuz, esparru publikoa versus pribatua ez dela existitzen, lana versus enplegua ere ez, eta autonomia falazia bat dela. Hiru horiek apurtzea ezinbestekoa da ikusteko non gauden eta nora jo nahi dugun. Desfamiliarizazioaz eta desmerkantilizazioaz hitz egiten ari bagara ere, oso familiarizatua eta oso merkantilizatua den egoera batetaz ari garelako. Eta amaitzeko ni aurre egiteko zer, baitortza, lan horiek egiten ari direnei, interpelazioa gizonezkoei eta instituzioei, beraien ardura hartzen ez dutelako, eta zaintzaien bizi baldintzak hobetzeaz hitz egin dugu. Individualki eta kolektiboki egiteko asko daukagu, esparru txikitik handira kolektibotik eta instituziotik egiteko asko daukagu, eta gako guzti horiekin jarraituko dugu hemendik 10 minutuko deskantsua eta gero zaintzaz eztabaidatzen jarraitzen, beste hainbat gako, beste hainbat gai, esaten genuen bezala, izendatu behar delako, problematizatu behar dugulako, bideak elkarrekin markatzen jarraitzeko. Beraz, 10 minutu barru, ordu batetan puntual elkar ikusten dugu berriro. Eskerrik asko hiruei, bihotz-bihotzez eta hor atzean zaudeten eta lan guzti hau zaintzen ari zaretenei. Eskerrik asko.